Egunon, pilotazaleok, hemen gaude Beñat eta Lorriaga eta Eder Urresti, Mungiako pilotalekutik, Mungiako txapelketaren finalak emanaldi emoteko. Egunon, Beñat, ze kolor ikusten diozu gaurko egunari? Bueno, egunon, Eder, eta egunon guztioi. Espero un gauza bakarra da final politxe ikustea, eta jentea gozatu alizatea final hauetaz. 6 hilabete ondoren, gaurko egunean ospatzen dugu finalak, zeinetan 3 izango diren, lehendabizi emakumeak hasita, gero gazten kategorian, eta bukatzeko nagusiek jolastuko dabe finalak, zeinetan orain dela 2 edizioko final berbera izango dugun. Beraz, orain dela 2 urte galdu zeudenek, beste aukera berri bat edukiko dabe, aurton txapela etxera orateko. Bagoaz, finaletaz gozatzera, ezta? Hori da, bai. Bueno, hurbiltzen ari dire pilotariek, partidari ekiteko. Hortxe ikusten ditugu Lemoatik Naia Uriarte eta Marta Gomez zestaotarra. Eta bueno, astera doa, lehenengo partidua. 3 final biziko ditugu gaur eta emakumezkoekin hasiko diogu jaialdiari. Hortxe doaz protagonistak, txistuleari eta epailekin batera. Garriko Gorriegaz aurrelari lanetan, Marta Gomez eta atzelari Naia Uriarte. Garriko Urdinez, Alde Zaharra klubetik, Donostiatik, Naia Sorondo eta Aran Errei, atzelari lanetan. Hortxe da txapa eta lehenengo sakea urdin. Bueno, final irekia espero dugu gaurkoan. Donostiarrek ez zeudien espero zuten hasiera eduki txapelketan. Lehenengo partidoetan kosta hauen jakien apurret ritmo hartzea, baina esan alko egunke finaleko sorpresarik handiena izan dela. 2 neska gazte hauek bertan ikustea eta aukera guztiekin datozte finala, txapela Gipuzkoaldera eramateko. Bai. Hemen finala dauz, eta ez da izango zeusegatik egongo dire finalean. Zega izan dauz finalean. Da, ez teuri errez jarriko
aurkarieri 22 heltzea. Printzipioz Bizkaitarrak favorito dire, gehien bat biek deukien potentziagatik, baina bikote urdinak bikote sendoa osatzen dau eta ez dabe tanturiko parituko. Hori da, bai, gorriek igual domine bengo dauri gehiago, baina urdinak defentsa honagaz, partida aurrera ateralde hori. Nik uste sakean egongo dela partiduko klaberik handienetakoa. Da hortxe doa, Naia lehenengo sakera. Erantzun ona, Uriartek. Zabalera nahi gabe. Reik altura emanez, zera. Eskerrez defentsa bikaina deko, Sorondok. Ondo, altuera monten beti, Eta hori da, partidu igual guztien ikusiko dugun tonika, ezta? Eder? Bai, uste dute aintzen. hori bikote gorriak agindu ingo dabela, eta hori, gakoa ongo dela, ia Reik zelan eusten dotzen partiduri atzeko kuadrotan, eta gero Sorondok bere aukera dituenean, zelan gauzatzen da bezan, hortxe uste dute egongo dela partidua. Hor ikusi dugu lehenengo dejada txapara juntza dela. Ondo botatako izen da, baina... Bai, aukera ikusi da hor Zabalaldian, da gutxigatik, txapara jondako lehenengo errematea, Marta Gomezi. Txesake ona, Bai, eta tanto. ganera etorri dako pelotea, eta ezin izen dugu altzeu. Bai, eskerrez jarri berri zen zauen, Bai, eta bai, eskuine seguruenik. sartzen saiatu inda, eta ez da pilota altzati lortu. Bai. Bita utz, urdinak aurretik. Zen igual konfiantza falta izen duteke eskerraz. Izen leike berak. Konfiantza oso eukitea bere eskumako esku horretan, eta alik eta saiak erandien egitea eskerrez hartzeko. Aiba, hutsa. Eta orain falta. Txarto joi izan behar du. Bai, falta itxeko bai. Zer errezitzen da hori, errespasetan da hori, bai, txarto montxo. Bueno, ulertzeko da baita hori, Sorondok sakez mina egitea saiatuko dau, ze tantoa dominatzera pasatzeko aukera handienetarikoa edo hor izango dute. Bai. Beraz, batzutan gertatzen diolakoak. Sakez min egin nahian, utxen bat egiten da. Igual nahaztu der nahian, sakea, azkenean faioro matitxea, bueno. Badoa Marta sakera, bere lehenengo sakea. Ondo erantzun dio, Aranek. Beti altura ematen Arane, oso ondo, Bai, hor, atzeko kuadrotatik ondo altzetan dau pelota Aranek. Bai. Da egia da faio gutxiko atzelearia dela. Bai, beti azkenean altura, ritmo ditzen dau, eta hor, azkenean beti minitzen dozu. Ez dauka ala handirik, baina hori. Beso luzeak eta baditu pelotari altuera emateko eta tantoa gogortzeko. Bai, hori da. Ongi eskerrez Arane. Martako gor. Balean berriro. Hotxe pilota kada ona. Oso ona. Iaso Ondo Aranek. eraman dago. Asko bilatzen dute Zabalean, aurrelariek. Hortxe eskerrez Marta, ondo. Batez be Marta da asko topatzen Zabala. Da bueno, aurten nesken txapelketan formato aldaketa onda. Iasko bi urtetan baino bikote gehiago apunta izan dira txapelketan. Eta bueno, horrek behartu izan gaitu ligazka formatoa egitera. Hori da. Da bueno, horan bere, azkenean eure partido gehiago deki ez, da azkenean euruntzat asko sobeto.
Bai, Eta oin nahian dejada oso politxe, Kanto oso ona. bai txokoan sartu dau eta lehenengo egindako tantoa. Nahian entzat. Bueno, 6 bikote izan dira urten, nesken kategorian, eta hori, bakoitzak 5 jardunaldi jokatuta, lehenengo laurak semifinaletarako sailkatu ziren, eta donostiarrek, bai Aranek eta bai Nahiak, iazko txapeldunak eliminatu zituzten semifinaletan. Eta esan behar dugu, sorpresa izan zala, baina guztiz merezita, partidu bikaina jolastuta, eta hori, hortxe daude 3-1, aurretik markagailuan eta txapela eramateko aukera guztiekin. Bai, hori da, azkenean, eta Oso beste ona. nahi den tanto oso ona. Deja da Zabalera, bikaina. Eta bueno, Bai, eta lau, ba, favorituak Kontuz. atzetik doaz, bat eta laukoarekin, eta badirudi urdinak bere lanak argi dituztela, partidari eutzi atxean, eta Nahiak aukera daukanean, tantoa bukatzen saiatuko da. Hori da. Azkenean ez duk esan duzuna, donostiarrak, eliminazaurion pasan urteko irabazleak, beraz, izango dire arribo gor bat. Da oin sakean, Hortxe ikusi dugu Marta Nahiak etorri esan diela, duen. atzeko kuadrotara, sake arantzuten. Da ezin izan dago altza pelota. hori da. Espero dut Uriartek esker esku horretan arazorik ez euskitzea. Bai, izan lehik ez, atzera badoa sake arrestetan, ez da normalena, ez da. Hortxe Nahi esakera. Martak erantzun. Bai, Justu, ondo altxatu du. Eskerrez Marta. eta gorriek asko behartuta eskerra jotera, Daviz. Urdin Daviz behartzen asko eskerra jotera. Uriarte ikusten dut, hoi baino gutxiago gozatzen pelota. Bueno, igual finaleko nervioak izan dituzke, bai, igual, iaz ba asentatzen edo. Bai, beti finaleko tentsioak bere papera jokatzen da baita. Bai, bueno, Bosgarren protagonista izaten da finaletan, tentsioa. Hori da. Bueno, lehenengo tantotan beti, gero soltatzen zazenan pizkanaka, soltatzen joaten zarela, hazen zara gero gozatzen igual. Bai, lehenengo tantutako dinamika izaten da. Bai. Nerbiak baretu nahian, eta, bueno, hortxe bai egoten da finaletako gako bat. Norberak nerbi horrek zelan gestionatzen ditun, ba, horrek eragin handia izaten da partiduan ekimenean, da hortxe ikusiko da, haber nork gestionatzen ditun hobeto. Hori da. Egia da, gorriak ere posible dutela presiorik gehiago nabaritzea, favorito direlarik, baina bueno, esan dugun bezala, finala guztiz irekia dago, eta ikusiko dugu, nok eramaten duen. Martak sake ona, betik eta eskerrea, ondo altxau du, Reik. Ongi atzera, bizi. Eta Arane altura berriro. Altura ematen, oso ondo. Egia da Martak beste bizitasun punto bat ematen diola, jokoari, beste martxa bat. Nik uste dut horregatik duala atzera, saiatzen da bera sartzen berak erritmoa sartzeko. Daia horrela minein alba da horien. Hortxe Marta berriro, ondo atzera. Eta oso ondo, Arane. Eta bueno, hain badirudi, pelotean pixka bat berdintzen ari direla. Igual ikusi dugu soinarte hobeto urdinak, eta hain berdintzen ari da pixka bat pilote bat, ezta? Bai, ematen da Uriarte bere pelota gehiago gozatzen hasi dela, eta bueno, txapara joan da, Araneren pilotaka da hori. Bigarren bota izan da. Bigarren botan altxau du Martak. Hori da, bai. Pentsatu izan dut aurreko pilotaka da txapa jo duela.
Hor errepikapenean ikusten dugun pilotaka horrek, bai, eta ikusi da argi eta garbi bigarren botanen altxau duela Martak. Aurreko pilotaka da horretan izan dut nik zalantzan. Pentsau izan dut txapa jo duela pilotaka da horrek. Ondo hor, epaileak. Ondo naia. Hasieran kostatu inzaio Uriarteri eskerrez jartzea, baina ikusten da apurke badoala konfiantzaz gehiago eskerra sartzen, ondi jaitsi Martak eta tanto. Oso ondo. Eta Marta oso valiente jolasten dabil, asko sartzen dabil jokoan, eta... Nik uste dut ikusi dauela beharra, berak beste ritmo bat sartu beharko dauela tantoa bukatzeko orduan, partidu irabezi nahi baduz, atzeko kuadrotan egia da ez dagoela dominatzaile garbirik, eta hori. Tantoak lortzea aurrean izango dela, atzean baino. Jasik eren esan dugun hori dominio hori estabil erakusten Uriarte, eta... Hortxe doa Marta, sakera. Bizi, baina erdira. Ondo Aranek. Eskerren nola moldatzen dan. Justu. Ongi nahiak baztertuta. Altxao, baina kanpora. Azkenean pilota baztertzea ere, da asko baztertzen dute urdinek pilota. Esan duguna ez dire jotzaileak, baina bueno, asko egiten dute abuena, defentsa handidekea, da gero eskerreratu bere, eskerreratzen da hori pelota, eta azkenean tanto asko lortzen dituzte horrela. Bai, ondo jaitsi dau pelota sorondok txokora. Egia da ezagoela moten tanto iteko beste, baina bueno, Martak pelota altza gurean eta nahian aukera berriak endu nahian, pelota kanpora joan nintzaio. Eta esan duzuna, ez dakit Uriartek eskerre hori zelan dekon, zegoen bere zeira joan dezakea, da Marta joan da erantzutera. Bai. Beraz, ez dakit Uriartek esku hori txarto badekon, ze arazo egial dagoen. Eta ikusten da, ez da, bikote gorrian puntutxu hau hori, bai egon aldala esker horretan. Bai aurrean zeinatzean eta horretaz baliatzen ari dire, urdinak eta bueno, 8 eta 3 gazeltzen dira lehengo atxeden honetara, gorriek eskatuta, eta 5 tantu, finala luze doa, baina errentatxoa lortu dabe, lehengo zati honetan. Bai, hasi dire urdinak joaten, da ia azten badire gorriek tantu batzuk itzen, ze bestela finala apurtun leike edo zen momentutan. Bai, lan erditara gorriek ez badituzte beste 3-4 tanto egiten, gauzak zaildu ingo datziez, ametik aurrera. Baina, bueno, egia da jokoan ez dela aldandirik ikusten, detaietxoak izaten ari direla. Urdinak sendoago dabiltza, gutxiago eginda, eta oraingoz horretan datza, partiduen gakoa. Hori da, azkenean piloteoan, ikusten direla bi bikoteak oso antzera, baina gero hori, esan duzuna sendotasuna, urdinen sendotasunak azkenean dau markagailua alde batera eroten. Bueno, hortxe lau pilotariak berriro kantxan, eta badoa, sorondo sakera. Sake ona, pilota bastartuta, eta Martak ongi erantzun, helduko da, ez? Ez, txapapera. Altura pixka bat emotea, faltaiako, esker horreri. Bai. Postura bikain sartzen du, baina gerritik pixka bat gehiago altzatzea falta zaio. Ara niri ere kostetzen zaio, reiri kostetzen zaio eskerrezera altura ematea. Hortxe naia, berriro sakean. Beste sake hon bat, bastartuta, eta ezin eraman.
Oso ondo ateratzen ari da naia eta mina handia egiten ari da, sakearekin. Bai, ja sake ezin ditu tantu batzuk. Da, bueno, eske sake guztiek eskerrera da ataraten, da oso ondo. Badaki non egin behar dauen min. Bai, ikusi da zein da gorrien utxa edo. Gomezek erantzun. Ai, da utxa, sorondok. Nahiaren utx. Pelota jaitsi izen gure dago eta oso bera joan zaio. Jauzin zain jako pelota. Da, bueno, ematen da gorriak sextora dijoaztela pilota aldatzera. Bai, zerbait berri topa aldaurien. Igual pelota biziagoa edo. Pelota bizitxegoa, bai. Zeratuko dira ateraten. Martak dekonpoderioa hori aprobetxago alizeteko. Guazen ikustenia Martak sakea gehiago baliatzen daben. Eta bueno, hortxe da Gomez, sakera. Bizi, sake ona, baina bastartu gabe, ondo erantzun da horreik. Oso ondo erantzuten ari da, sakeari, Rei. Bai. Rei ikusi gu ondendik fallo gabe. Bai, ez dakit huts, bat edo bi. Egin izan dauzen, baina oso sendo ikusten da Rei. Txapelketako lehenengo partidutan, hori, utxe egiten nahikotxo edo egin izan zituen, baina hori, txapelketa horrela joan ahala, nik bikote urdina beti goraka ikusi dut, eta egia da puntu oso nean heldu direla bi donostiarrak finalera. Bai, igertan jakie jokoa ez dauzela. Da, ez dala erreza hori irabaztea. Hortxe eskerrez. Ondo Marta. Atzera, sorondok. Eta Uriartek, bai, eraman. Eta baztertu pixkat. Ahi, saldun dau gure burua pixkat. Ondo Marta eskerrez. Eta ondo Rei. Ondo Rei, Tantu gogorra doa. Eskerrez hartuko da. Jaso. Ondo Rei. Eta Rei gozatzen, Bai. Eskumagaz, pilota asko gozatzen. Pilota hau, gaiztoa. Ondo eraman dau, nahikoa. Jaitsiko da Martak. Ondo eraman dau sorondok. Hortxe dauka gozatzeko aukera. Zabala saiatu da topaten. Eskerragaz. Ondo Rei. Ondo Rei. Martak batu. Partiduko tanturi pilota duena eta hortxe. Azkenean Uriarteren utxa. Eta bueno, lan erdiatara heldu dira urdinak. Da alde handiarekin, Uriarte ikusten dut hoi baino gozakaitz. Bai. Maia oso nahireakuitz izan dau. Txapelketa zoan zehar, bai biek. Bai Gomezek zein Uriartek, bikote oso indartsua eta sendoa osotu dabe, txapelketa zoan zehar, baina bai ematen da gaur apurret kostaten ari jakiela. Bai, da igual, esker hori izan egongo dan Uriarteren esker hori, ikusten dugu eskerrea donean Marta sartzen dela sakera. Bai, zeirarte joan da Marta. Oso ondo eratzen da Martak orain. Azkenean izelik laguntzeko, baina zeirarte badoa zure aurrelari errestetan nik uste dut dela eskerra ondo ez dugulako. Zen leike bai. Oso ondo altura emanez, Rei. Otxo da Uriarte. Eraman. Rei jaitsi. Ondo jaitsita. Eta tanto. Oso ondo jaitsita pelota. Arane Rei uste dauela ditzen partidu oso ona, Bai, posible da orain arte txapelketa osoan ikusi dutzedan partidurik onena. Egia da azkenekoetan ja hobetzen zijoala, hobekuntza bat egon dela. Claro, azkenean txapelketa leuze joan da, baita, 6 hilabete izan dire, eta denbora asko egon da hasierako dinamika horriri buelta emateko. Baina egia da gaur bereziki ondo ikusten dutela Arane. Hori da, joko aldetik azkenean inbeste hon por izan da, joko aldetik dinamika hori aldatu aldoa hortxe saken sorondo.
Ondo, Marta. Orain hutsa. Arrima jako asko. Bai, ondo baztertu jako eta zin izen da baltza pelotie. Da, bueno, 5 eta 12. Hortxo daz gorriak. Markagailua irauli nahian. Zai ikusten dut, ze Arane partidu oso sendoa eta oso seguru da batzean. Da, bueno, ia aurrean Marta saiatzen bada nahazten, da hor lortzen bada zer, edo sakeari esker. Zer ikusi sakea Marta oso potentea daraten, oso indartzu, bai arrimau barik, eta Arane azkenean eskumaz oso sigur. Bai, nik bere pentsaten dut gorriek buelta emon gure badotze egora honeri, tantua aurren behiatzea saiatu behar direla, pelota jaitsiz, ondo baztertuz, esker paretan. Zehatzean min egitea ez dago errez, gaur. Ondo, Martak eskerrez, hortxe dauka, sorondok aukera, ondo jaitsi, eta tanto. Oso dejada politxa sartu dau, nahiak, txokoan. Pare bat ja, bota ditu nahiak. Da, bai. Biak sartu. Kusi daun non egin aldauen min, eta zalantza gutxigaz, hortze saiatuko da bere abaguneak lortzen. Hor ikusi hau zuloa. Bai ikusi dugula hasikeran, hasi direla Zabalea asko topatzen. Bai. Baina oin, txokoan bere, miniteko aukera ikusten dau, da... Bai, ikusi dabe, bikote gorriak esker horretan dekola punturik gaulena, eta horretaz gauzatzen ari dire markagailuen aurretik joateko. Eta ondo topetan eskerra. Denbora guztien. Hortxe baztertu ingo da, oso ondo rei. Erto. Hortxe Martak, ez du pilota guztiz gozatu. Darane bikain. Berriro altuera, eta horma saiatzen, hormara. Hortxe da Uriarte, ondo jaitsita. Da arazorik gabe Sorondok. Sorondok ere bai, defendizeko oso ondo ematen dio altuera, eta gero ja, ikusten da benean aukera. Ara botaten dau. Bai, eta hanka eskarrat ditu, nahiak. Ez da erraza berari tanto alortzea, ze ondo mogiduta ere hanka bizkorrat ditu eta fizikoki oso gogorra da. Eta gaur ez dago tantorik erregalatzeko moduan. Erasoan ondo ikusi dut bai, gehiagi arriskatu gabe, baina izan dituen aukerak ondo baliatuz. Bai, aukera ikusten dauenean, botaten dau, ez deko bilurri botateko, da printzipioz nahiko ondo, bota dauzenak, sartu indauz, ia gehienak, así que... Hortxe, nahiko indau, Aranek eramateko pelota hori, atzera Martak berriro, eta ondo Aranek. Asko gozatzen ari naz, Aranek egiten ari dan partiduaz. Bai, oso sendo. Bikain ikusten dut. Ondo jaitsi Sorondok, eta tanto. Oso ondo nahi ere bai, Beste tanto bat hor, pilota txokoan baztertuta. Bi urdinak dabiz oso ondo, Bai. Eta badoaz, bai. 14 eta 5 agaz. 14, da... itxura txarra gorrientzat. Bai, Marta ere zinean ikusten dugu. Bai, hasieran hobeto ikusi dugu gehiago sartzen, laguntzen da, emoten zauen pixkat nahi azela igual eskerregaz, kosten jakona apurdu gehiago, baina oin ikusten da bere Marta ez dagoela guztiz gozatzen. Bai, eskerrak egin pelota altzatea kostaten ariako. Da hori, pilota gozatzen badabil, abiadura emoten, baina egia da min egitea kostaten ari jakola. Batez be, rei erakutsi egiten ari dan defentzari esker. Bai, urdinek oso sendo dabiz, jolasten.
Eta bere aukerak oso ondo baliatuten du bai. Azkenean naia ikusten dagoenean, Soronda ikusten dagoenean aukeria esteko bilorri botateko. Bai. Eta hortxe ikusten dugu Marta, burumakur eta bere botilleroa, animoak emoteko nahian. Horindik partidua gelditzen da, 22 arte aldea dago gauzak aldatzeko, eta bueno. Bikote gorria kapaz ikusiko dugu txapelketan edozein partidu irabazteko, eta 22 heldu arte hemen inok ez daba moririk emongo. Ia dinamika aldatu alba duten, gorriek. Saiatu dira, pilota aldatzen, hori pilota biziena edo topatzen suposatzen dugu. Baina alan dabe, ikusten dugu urdinek oso sendo dauzela gaur. Bai bat zein bestea, bi urdinek oso partia ona jolasten. Da bueno, bigarren atxedena, baliatu dabe, bi kategorriak. Da, hortxe da Sorondo sakera, berriro. Eta segurunik atxeden taktikoa izango zen. Bai. Fisikoa baino gehiago. Bai, azkenan aurkariak bolada honean doazenean, ez da honean beste moduri partidua etetea izaten da aukerarik onena, eta... Bai, eta ikusi dira batzutan bai, etenaldi ostean, ondo zibazenak, hasi fiskal faiatzen, besteak gorantza datoz, da... Hortxe da Sorondo sakera. Eta ezin erantzun Martak. Ezkerrera sakea berriro. Egia da oso hankageldian ikusten dutezela. Bai Uriarte eta bai Gomez, sake erantzuteko orduan eskerragaz aurrera pausotxo hori emotea falta jakiela pentsaten dut. Igual eskerragaz konfiantza falta hori, igual ez tekain beste konfiantza, eta igual eskerrez horregatik pausu hori. Taranea ondo ikusten dire aspektu horretan, nahi hau zuk esan duzun bezala oso harine delako. Txosak erdira. Ondo erantzun Uriarteko inguan. Ondo baztertu, Gomez hartuko da. Sorondok atzera, nahikoa. Ondo altura emanez, Rei. Hortxe dako aukera Martak, min egiteko, zabalera bota du, luze. Ondo erantzun Sorondok. Eta Uriarteko sakaitz. Bai, sin alturarik emon. Ondo eraman dago eskerrez. Geitxi, txokora. Ondo Marta. Ari ez du guzatu. Eta ez da heldu. Zelako pilota hartu duen Reik lehenengo botera iritsi da, ezin izan da baltzau. Zan erreza, da ikusten jakea oso harin bi ahi. Martak ez da guztiz gozatu pelota hori, baina bizi joan da, betik, eta pelota horrek pozoia hartzen dabe, horrezkerreko horman. Txapa gainan jausten diren pelota horre altzetako benetan zaiek izaten dire. Eta bueno, ia sakea baliatzen dagoen oin antilla batiteko. Bola da txon bat hartzen daben gorriek. Sakea bizi, sake ona, eta tanto. Hori bai, orain bai sake oso ona Martak. Lehenengo tantoa sakez lortzen duena, Martak. Eta du bai sake ona izan dela, Pisa betik, indarrean da Ormara. Hortxe baztertu dau, bosgarren kuadraldean, eta ongi sartu du eskuaranek, baina ez da nahikoa izan pelota eramateko. Hortxe da, Gomez berriro sakera. Bizi, erdirangoan, eta oso ondo erantzun aranek. Hortxe dauk aukera. Ondo gozatu da pelota, baztertu. Eta ezin. Oso pilota kada ona, Martaren partez. Da bueno, lortu dituzte, 3 tanto jarraian, da bueno, metik aurrera bola da horri eusteko kapazak diren, gorriek. Eta urdinek lehenengo atxeden hartu dabe.
Hori da. Ia Marta sakean hasten bada mingilago egiten. Zen nik uste dut dabilela saiatzen indarrean ataraten, da igual arrimako basagoen mingilago bingo zauen, ez da? Bai, argideko pelota baztertu inbar dauela. Baina egia da Arane gaur eskerrez ere oso ikusten ari garela. Bai. Eta igual baztertzea ez da nahikoa, tanto lortzeko. Orduan abiadura hori eman nahian, batzutan ez da erraza pilota hain ondo bideratzea. Baina, bueno, egin ditu pare bat sake politak, ondo bizi betik atarata eta eskerrera, eta, bueno, ikusiko dugu ametik aurrera dinamika horri eusten dutzen. Bai, hori da. A ber, hasten bada berdintzen. Hortxe da Marta sakera. Sake ona berriro. Oso ondo erantzun Reik. Atzeratu. Reik partidu bikaina gauzatzen ari da. Oso ondo Martak hor eskerrez, defentsan, altura emanez. Hori kostatu izan zaio partidu hasikeran, baina ikusten da konfiantza aputxo bat irabazten doala Gomez baita. Uriarte, eskumaz, ondo gozatu dau. Eta oso ondo, Reik, altura emanez, baztertu. Ondo eskerrez, Uriartek. Jeitsi. Ondo jeitsita. Eta ondo erantzun. Hortz ez da guztiz gozatu Aranek. Ondo Uriarte. Ondo Arane eskerrera. Eta ongi defentsan Gomez. Ondo baztertu dabor. Eta ezin. Bueno, hasi dira gorriak, torten apurka-apurka. Badatoz. Da kontuz. Urdine bideratuta auki da horie, baina asko zailu da. Baina gorriak ez da bizamore moteko prest. Ez. Final batean, inork ez da amore ematen. Eta pilota kada ona joda Uriarte, ondo baztertu dau eta... Badirudi gitxinaka gozatzen, Gilau, Uriarte. Bai, partiduan sartzen ari direla. Eta beste sake oso bat. Martak. Eta margarrena, gorriek. Orain bai, orain Marta sakez bai dago la bikain izan da, oso bizia. Bizi, beti. Bikain sartuta eskerrerman. Orain bai ari dela Marta asmatzen sakez, militen sakez, da... Hasieran urdine egin dutena, asko arrimatu, oin gorriak dabiz lortzen, da... Hortxe da, beste sakeon bat, eskumez jarriko da, eta ondo. Hortxe Marta. Jokuaren ekimena hartu nahian. Ondo gozatu dago Sorondok. Eta Uriartek eskerrez, eraman. Jaitsiko dau. Ondo Gomez, eskerrez. Altura emanez. Ez da gozatu oin. Eta Donostiarrek esker ona dekea, Bai. Ikusten da hor, zelako konfiantza eko Sorondok. Ondo eraman Gomezek. Ondo jeitsi Arane. Jeitsi berriro, eta tanto. Ondo jeitsitako pelota izan da, Araneren aldetik, baina, bai, ematen zeuen, sose gehiago egin izango zabela Uriartek, ez da, bainat? Bai, ez da izan, ondo bajatutako pelota izan da, baina, bueno, ez, eman dau, altzateko, emu zauela, eta Sorondo ikusten dut hori eskerrez konfiantza asko deko, zelekua aukiarren eskumaz eskerrez jartzen da, irekitzeko. Bai, horma jotzen da bakoitzean asko zabaltzen da eskerrez joteko, postura nahiko naturala, deko eskerrez, eta egia da gaur gutxi ikusi izan dutela pilota eskerrez zabalera irekitzen. Aurreko partidutan asko bilatu izan dau tantoa
esker kortadorrekin, baina gaur Orain hasi da, pixka bat eskerraz. Sake oso ona, eta eraman. Gomezek, Jaso, bai. Pilota kada ona. Ona. Arane, Oso ondo Aranek. Rei. Zabalera, ondo Bildu. batuta. 8 dako aukera. Ondo Uriarte. Ondo jeitsi. Beste bat. Berriro. Ondo jarrita da Arane, eta oso ondo. Eta Arane agintzen, atzeko kuadrotan. Bai. Ai, utxa. Sorondo den utxa, oin. Zan dugu eskerrez konfiantzaekola, eskerrez jarri da. Da bera, jantzako. Da bai, ikusten duguna da, Arane golpe handirik ez izan arren, agintzen dagoela, Bai, pilota gozatzen ari da, eskuan ondo sartzen, altura ematen ari da, eta nahikoa izaten ari da partido honetan berak agintzeko, Hori da, atzeko kuadrotan. azkenean urrun jartzen dau pilota, da hor sufrigazten dau gorriek. Baina aukera hona izan dute, bueno, Sorondori bera joan zaio, nahiari, beraien jantzako, bueno. Bueno, asko murriztu da aldea, bostantutako aldea dago orain, eta partidoan guzti sartuta gorriak. Bai, berriro sartu dire, ja konfiantza bai ikusten da pixkat hartu da horiela. Da hobetxe. Hortxe Marta Eskerrez, eraman, Dugu Rei golpe. Zabalera, eta ezin. kanpora. Efektuatu dau, azkeneko Martarren pelotakadak eta kanporantza egin dau. Bai. Mate zauen eramango zuela, baina ondo botatako dejada izan da, Zabalera. Bai, zuloa ikusi dau, ze ondo lusatu Reik joan da Marta horre eskerrez atzera, eta azkenean gero zuloa itxirotzo. Abiadura handirik emon, baina Ñakoa ondo topatu da hor Zabalean. Marta igual saiatu da altza, baina zeu zer gehiago iten, da azkenean ez da erreza berez, horreteko zunan pelotea. Batzutan eramatea garria nahiko izaten da. Bai. Hortxe Sorondo sakera. Erdira, Uriartek, justu. Nahiko. Ondo. Hortxe Gomez Eskerrez. Da Sorondo bere altura ematen, Dekonean, gero aprobetxetzen da aukerea, baina lehenengo oso ondo, Oso dejada ona. Eta nahiak hor, altxorra topatu dau, hor esker dejada txokora, hor sartu doz, ja, 3-4 bai sartu dozela. Argideko zerin berdagan gaur txapela Donosti aldera eruateko. Dejada bikaina bota. Bai, oso ona. Ondo markatua, abiaduragaz, bebetik. Egarra izan da, Da reakzionatzeko aukerarik eman gabe. Bai. Hobeto egitea, ez da posible. Sentimetro bat izartu dejada, izen da... Milimetrikoa bai. Bai. Guztiz. Hortxe Sorondo sakera berriro. Eta sake ona. Ondo erantzun da Martak. Jeitsi Berriro. pelota. Eta ezin hor Martak. Oso, bi pilotak da oso onjo deusoin nahiak. Asmatzen ari da, baztertzeko orduan. Eta min handia egiten ari da hortxokoan. Eta bueno. Oso argideko egiten dauena, beti jeitsi, zuloa ikusten dauenean dejada, eta ez dela, altxa, saiatu altuena ematen, da atzeratzen. Beste arrakalatxo bat ireki dabe hor, urdinek. Sortzitan du galdea, eta sortzitan du galdea ez da berdina 8-0, edo hemen, zeia partida maieran, zaila esaten da. Beste sakan bat. Sake oso on bat. Eta Gomezek ondo erantzun. Berriro txokoan bilatu, Uriarte helduko da, bai. Heldu, justu altza. Zatxera, ez du guzti gozatu. Ondo Eskerrez. Bikaina Arane. Oso pilota kada ona. Nahiko eginda Uriartekor.
Ai, berriro huts. Eta bigarren hutsa eskerra jarraian. Ai. Sorondo. Da ez da bere estiloa, Ze eskerra gaz errestasun handia deko Bai, irekitzen. pilota zabaleratzeko, baina bai, azkeneko bietan saiatu danean, pelota ez da eskuan sartu eta jauzin jakoz biak. Eta esan dezakeguna da, gaur hor dagoela urdinen huts bakarretako bat, hori dela. Sake ona, Gomezek, Sorondo gerantzun eskerrez, bikain. Sake saia. Esan bat perreza ez, eta hutsa, Martak. Martak bera bota dau. Hortxe zeukon aukera ona. Bai. Partiduari eusten saiatzeko, baina bera joan jako. Korta da hori. Eta 20-12. Hori da, 20 egin dute ja urdinek. Bi tantoren faltan, urdinak, txapela irabazteko. Ikusten dugu, Martan Burumakur. Triste, bai. Baina, bueno. Azenean normala da, moduan. Hortxe berriro Marta, Sake sake ona erantzuten, berriro. eta ezin. Tantoa. Sake ona arane, Sorondo barkatu, nahiak da ezin. Da tanto baten faltan, partida bukatzeko. Eta sorpresa. Bai. Ikusi oso sendo, esan duzu moduen gora katorri dire, heldu dire bai. Konfiantzagaz puntu honean. Da ikusten da, urdinek gaur ez da horie oparitu eserbez. Da hortxe doa, Sorondo, bere azken sakeaz. Naia. Berri eskerrera, eta eramango da Uriartek bai. Deja da, helduko da Marta. Ongi. Ondo aran edo bai. Hortxe Gomez eskerrez. Hortxe, aran erantzat aukera. Oso ondo aran berri hor usatzen pelota. Alturagaz. Ondo jitsi. Oso ondo Marta bai, Ondo zabaletik, ondo batu do pelota, baina ezin baztertu. Ondo Martak. Arane atxeraka. Beste behin, tura monaz. Uriarte jaitsi dau pelota. Da ondo erantzun dau. Sorondok. Ea Martak. Ez da guztiz gozatu hor. Sorondo erantzat aukera. Aukera. Naia jaitsi baina txapara. Bueno, azken aukera bat izango da begorriek. Partidari buelta moten saiatzeko. Bai, ia orain saka aprobetxetan badau. Martak. Gauza arraroak ikusi ditugu pelotan ez da bainat. 21-13ko bateri buelta motea baino. Bai, gauza arraroak honei baino ikusi dugu ja. Hainbet. 20 jarraian bere. Ikusi dugu zunez baita egiten jentea, así que segatik sortziez. Hortxe da Marta sakera. Sake ona, baztertua. Eta oso ondo erantzun Reik. Ondo naia, bai, eskerreratuz. Da Reik partidu osoa gauzatzen ari da. Bai. Ez du pilotari galdu apenas. Eta altura oso ondo mondotzo, atzean nagusi zen da. Ez gaitxuen harritu da, bere sendotasune, defentsara sendotasune, baina agindu ere egin dau. Bai. Hori eskenura espero, da agintzera bere pasatu da. Uriarte, ondo gozatu da pelota. Baina oso ondo. Betiko esalarrei altuera. Eta gainera, baztertu, asko, Naiko. jaso. Ondo naia. Gantxora sartuko da. Orain aukera. Eta eraman Uriartek. Ia naia. Hortxe dauk aukera, pilota jaisteko. Ondo Marta, ondo Gomez. Eta Rei, bere bai, esker hori ederra, eskerra, Bai, gaur etekin handi eta erotzo esker hori. Oso pelota gutxi. Ez da pelotarik apenas galdu. Eta orain eskerrenatu. Da, ondo eraman. Gomezek. Reik jaitsi. Ondo Uriartek.
Eta hortxe duk aukera. Bizi. Oso ondo, Arane. Hanka bizia dituzte Donostiarrak eta erraz heltzen dira ia beti. Ondo, orain Uriarteren pilotaka da. Eta tanto luze doa, Bai. Partiduko tanturik gogorrenetarikoa. Ondo. Baztertu. Eta pilotaka da derra, Martak. Eta denbora eskatuko da Urdinek. Bigarren atxedena, bikote bakotzak bi atxeden hartu dauz. Agian Urdinen azkeneko bai izango da tantuaren gogortasunan. Bai, hau bai, izan lehikela ja fizikoa pixka bat, igual taktikoa baina. Eta bueno, 7 tantuko aldea. Urdinek tantu baten faltan, partidua eramateko. Baina, azkeneko tantu honetan ikusi dugunan arabera, gorriek ez da be amoririk emango, eta bire iritsi arte. Hemen inork ez da... Inork ez da paritzen. Paritzen ez erbez. Bueno, 7 tantuko aldea, baina ezin dira relaju berez, azkenean. Hemen badakigu erlazatzen zaren momentuen atzerik etorten dire indartzu eta pasek egiten zuen. Aida ikan gauza txarra da, ezin da huri lautxik egin, gorriek. Bai. Baina... Bai, eta azkenean hortxe izaten da ezta. Olan 21-akoaz atzetik zoazenean, arriskatu beharra, baina gehi arriskatzeak bere tanto agaltzera emana zaitu eta bertan... Azkenean 20-19, bueno, arriskatu aldozu pizkat gehiago, baina azkenean 21 arriskatzea... Pilotaka da hona hor, Gomezek. Ondo batu, Aranek, sartu egingo da, ondo eraman Uriartek. Baina berri aukera. Zorondok bizi, baina ondo erantzun Uriartek. Ondo Arane berriro, altura ematen. Hortxe doko aukera, pilota jaisteko. Jaitsi. Txoka bilatu nahian, oso ondo Marta eskerrez. Eta bikain, Arane. Altuera. Zabalean. Urrundik. Batu, kontuz. Ondo Marta. Ondo Gomez tanto honetan, Bai, jentsa hona erakutziz. Hor, ez da basmatu, txokoan utzi gure izen dau, eta nahiko. Aranek segiten dauen. Atzera alturarekin. Uriartek ondo. Oso ondo Rei. Pilotaka dona, Rei. Eta baztertu gainera. Heldu da, justu. Nahiatza aukera, jaitsi. Bai, eraman. Bigarren bota eskatzen dabe, Urdinek, baina ez, lehenguan eramantako izan da. Ondo. Zabalean, tanto ederra, Martak. Haze dejara gauzatu da benor, Zabalean. Asik eran topaten zaiatu dana, ez da utopa baina ben bai. Ausardi auki behar da, 24 galtzen eta olako dejada botatze Zabalean, bigaina. Ondo angulu biak hartu dauz, bai txapak bat bai Zabaleko arrastu da bai. Dejada bikaina izan da. Oso ona. Hankakarin nahiak, baina horresteltzen inor. Hortxe, sakera Gomez berriro, bizia, eta oso ondo eraman Reik. Jaitsi eta Jausin Jako. Hortxe, amaitu da partidue, eta Gipuzkoarrak nagusi. Naia eta Arane, zorionak, bikote Urdinantzako, partidu ederra gauzatu dabe, eta esan dugun moduen, goraka etorri izan dira azkeneko partidutan, txapelketan, eta bueno, merezitako txapela izan da. Bai, erakutsi da den sendotasuna izan da nik uste dut klabea. Da, bueno, horre gonda klabea.
urdinak oso seguru, gorriak pixkat gozak aitzeta hasi geran, da, bueno, nik uste dut horre ondan la klabea. Bai, hori eman izan dau, gorriak salantzekin hasi direla partiduan sartzeko oztabun jake, eta urdinak lehenengo momentutik guztiz partidan sartuta, gauzak argi izan dituzte, non beraukelak baliatu, non egin alzaudien min, eta bueno, horren meritu irabazi dabe aurtongo txapelketa. Hortze ikusten ditugu protagonistak, posposik, familiarekin. Da, hemendik, sorionek beronak, eurentzak. Eta bueno, oraintxe protagonistekin hitz egitera guaz. Hori. Hoitxe egiten dugu elkarrizketa? Sendo. Sendo. No he dicho sendo. No he dicho sendo. No he dicho. Zakita zinean bigarren hauztean edo hirugarren hauztean. Bueno, urundula. Guzuna, gure zuen monta zuzalea. Gaztea, mogotzetez. Bueno, hemen txegagoz lehenengo finaleko protagonistekin, alde batetik Naia Sorondo, aurreko kuadrotan, eta atzera hilanetan Aran Errei. Zorionak neskak, partidu bikaina gauzatu dozue, eta bueno, orain zue kontatu zelako sentsazioak bizi izan dituzuen partiduan zehar. Ondo, zaila izan da, azkenan aurkariak oso nazien, baina ondo, esan du. Eskuakin, mila eskuakin, pero ondo, esan du. Zu Arane oso sendo ikusi zaitugu, atzeko kuadrotan, pelota oso gutxi galduta, agintzen, altura asko emanez, eta, bueno, konta baberzuk nola bizi izan dozun? Hasieran oso ondo hasi geha, baina gero aurrelari hasia sakeekin oso ondo, sakeak sartzen ezkerrera, super zai, eta pentsatzen genuen remontatuko zigutela, baina azkenean ez. Bueno, madrugatzea gogorra izango zen gaur goizean, bidaia luzea egin izan dozue, baina pena merezi izan dau. Txapelketa hasieran ikusi izan sortzu egun aputxoa kostau injatzuela ritmoa hartzea, baina azkeneko partidutan ritmo zonean etorri zarie, goraka, eta gaur, bueno, azkeneko brotzea indotazue finalari, eta zorionak indozuen txapelketagatik, eta orain ospatza tokatzen da. Zorionak neskak.
Bueno, berotzen dabiz ja bigarren partidukoak. Bueno, lehenengo finala ja jokatuta. Goizeko bigarren finalarekin hasiko gara urrengo momentutan, eta, bueno, gazten finala oraingoan. Alde batetik, gorriak Ramirez eta Okiñenak osotutako bikotea. Unas Ramirez Kurene Sopelana klubeko gaztea. Mutil indartzua, doai handikoa. Eta atzeko kuadrotan Jon Patxi Okiñena, Ultzamako buruzgain klubeko atzelaria. Indar handiko mutil ere bai, eta, bueno, printzipioz favorito dira, bikote gorria. Ikusiko dugu urdinek zer nolako estualdia egiten dotzien partidari usteko, baina printzipioz favorito dire gorriek. Zuk zelako kolori ikusten dutzazu partidari bainata? Bai, hemen favorito argiak dire gorriek nik uste dut. Así que, bueno, ikusiko dugu ia urdinek ze estutasun edo ze zailtasun imintzen txean. Bai, gorriek dire favorito argiek. Baina ikusi dugu, bai, atxo finala gonzala Najeran. Bai. Ramirez eta Figueroa protagonista izan ziren atxo bai. Horiok eta gaurko bi protagonistek aurpegiak elkarri ikusi zituzten atzo Najerako finalean. Eta, bueno, Ramirezek Lakaiek lagunduta irabazi enjotzien Figueroa Rekalde oberenako gazteaz akompainaute. Da, bueno, gaur Figueroak beste aukera bat izango dau atzo lortu ezin esen zaren garaipen horreri, pues geur lortu alizetako. Bai, hori da, ia rebantxa hartzen dauen gaur, da ikusiko dugu saietuk egia urdinek adi dabien sakatzen, ia komplikatu batxean gorrieri partidue. Bueno, hortxe ikusten daguz, lau protagonistak ja. Ja prestatzen aurkezpena egiteko. Prest, protagonistak ja. Hortxe lau pilotariak aurkeztuta. Orain sakea. Eta bada txapa botatzera. Sakea gorri. Sakea gorri. Bueno, favoritoak hasiko dira sakearekin. Baita, bueno, hemen printzipioz unasek markatu gauz diferentziak, ez da? Bai, da pilotari bat abiadura eta ritmo handia sartzen dagoela partiduan. Gero
Botera handia deko, airez doai asko, postura guztiak dominatzen dauz, eta gero, bueno, atzeko kuadrotan ere bere bikoteak, okinenak, botera handia dauka, eta bueno, ikusiko dugu urdinak ea kapasatiren jokuari eusteko. Hori da, ez da urdinen gako hori izango da, ez da eustea, ritmo horreri eustea. Figueroa ere doai handiko atzelaria da, eta Nazabal aurrelari trebea da baita. Bueno, esan daun moduen, hortxe da una sakera. Eta Figueroak erantzu, justu. Ongi eskerrez. Ondo atzeratu, baztertu, eta Figueroak kanpora. Pilotaka da ona jodau Unasek, ondo baztertu da horre atzeko kuadroan, eta etzan erraza, eramateko. Altza bindau. Bat eta utz, gorriak aurretik. Hortxe una sakera. Saka boteretzu, erdira, Nazabale gairez erantzun, oso ondo, Sotamanos. Hortxe hugo. Ongi eskerrez, bikain. Dokinena, atzetik aurrera, ederki sartu da euskuen. Oso ondo hugok. Atzeko kuadrotan utz gutxien egiten dituena nabarmenduko da, ze biat dira boteretzuak, doai handiko atzelariak, eta zuzenen edo jolasten dauenak markatuko dau diferentzia atzeko kuadrotan. Azkenean... Txokora, Nazabalek eraman. Atzeratu. Ondo Figueroa. Aukera una Bila da. Ez du guztiz gurutzatu. Airez. Ondo diak. Eta partidua ritmo bizian hasi da. Hortxe dauka gozatzeko aukera Figueroak. Eta ala egin du, pilota atzeratu. Oso ondo okinenak eskerrez. Bi esku oso onak ditu, okinenak. Unasek antxos. Luze. Nazabalek ondo. Gerria ondo sartuta. Hortxe Figueroak. Oso ondo altzatu du pelota. Bi atzelari naparrak. Aurrez horre, eta gora joan zaio, Figueroari. Hortxe uki behar dau kontu handia Figueroak. Pilota astintzeko orduan. Bai, azkenean altuera topatzen dau, da astintzera zoazenean altuera topatzen baduzu batzutan, gora joaten da. Eta bueno, bi eta utz, gorriak aurretik. Eta hortxe Ramírez sakera, beste behin. Nazabalek, Sotamanos, oso ondo. Gancho, ondo bildu. Ondo gurutzatu dau, Napoleaz ederto. Ederto Figueroa. Eskerrez, gozatu, okinenak. Goleaz jaitsi. Ondo golea. Ondo Nazabalek defentsan. Atzeratu Figueroa eskerrez. Oso ondo. Era mandau eskerrez. Altu eramanez. Ez dau guztiz aprobetxatu. Onkinenak. Ondo Nazabal. Atzeratu Unasek, eta bildu. Oso ondo Figueroa, ondo aurreratu Jako pelotari. Hordako aukera. Bipareta! Ederra! Tantoa! Ederra! Zelau bipareta jodauen. Ederra, Jon Patxi okinenaren tantoa. Laugarren kuadrotik, efektu handia sartuta. Bai, bazioen kanpora joan alzitekela Montzon alturatik, baina, ostras, barruan sartua azkenean, da... Ederra izan da. Ederra izan da, wow.
Jokoz kanpo harrapatu gaitu, guztioi. Bai, ikusi da hor zuloa. Bai Nazabal eta bai guri. Bai, dan hori. Hortxe da Xiruta utzeko agaz. Bote laster eta ezin. Oso zaila. Pozoitzua zan sakea. Bai. Oso zaila bote Atzelariarentzako ere oso gatza izango zen. Bai, sakea leku txarrera. Bai, Nazabalentzat txarra eta baita ere Figueroarentzat esan izango ona. Da hortxo da. Berriro esakera unaz, lauta utzeko agaz. Sake indartzu, erdira. Eta ondo eraman Figueroak. Sartuko da. Hortxe aukera Nazabalek, eskerrez, formabikoa. Eta ezin eraman. Ondo alegatu da, baina ez da izan nahikoa pilota altzetako. Deja da putxuet altu indau, arro egi eta... Aukera mondotzu kontrara soan Nazabaleri jokaldi eiteko, eta bueno, ematen zuen eraman alko zauela, baina ez da pilota joan ondo sartu, eta bueno, lehenengo tanto urdinentzako. Ia saka aprobetxatu eta tanto batzuk iteko kapasatien. Nazabalen lehenengo sake hori zelan da. Pilota aldatzera joan dire. Aia beste zeu zerto baten daurien, hotxaran, egiten dau. Ordoa, sakera, sake ona, ondo, Ramirez, Nazabalen, tanto bolita. Bueno, eta ematen du Nazabalek gauzak argi dituela. Saiatuko da tantua bukatzen aukera dekon einean. Bai, bueno, azkenean, poteres gutxego zarenean, saiatu sakea nazten, saiatu behar da. Orosa usart joan da pilotaren bila, lehenengo kuadro ertara, eta boleaz bikain. Bikain utzio Zabalean. Ez da erreza, jokaldi hori itea. Ez da ez. Sake ona, unatxean airea saiestuz, ondo eraman okinenak. Hortxe Figueroak, bizi, atzera. Okinena oso ondo. Okinenak. Erraz mugitzen da pilota. Eta oso ondo bilatzen dugu. Atzetik aurrerako. Mutiletan eska gaztetxokin saiatzen garen atzetik aurrerako gestori bikain menperentzen dago kinenak. Hori da, ja oso ondo ikasi zeban txikitatik. Oso barneratuteko ja hori eta... Eta kanpora ginenak oraingoan. Pentsau izen dauena baino gehiago baztertu jako pelotea eta kanpora bota du. Lehenengo hutsa, kinenaren partetik. Eta bueno, hurbildu dire urdinek, markagailuen. Bai. 3-4 agaz, eta bueno, maten dau partida gogorra eta estua, joango dela. Bai, azkenean bere pilotak igual gastatzen joaten diren einean bere partida gogorra bingo da, eta horre igual fisikoak bere bai markako da partidaren horabia purbet. Eta hasi gran esan duguna, ez da utz gitxin iten dagoena, azkenean beti deko, boleto gehiago irabazteko. Eta Baztertu. pilota bizi irten da lurretik hor, ezta? Bai. Gainera baztertu indabe bai, eta como Figueroak ezin altzau. So pilota gada ona, kinenan partetik. Eta bueno, gorriek berriro sakea. Nazabale pasetan itxi dau, da asko. Lauan eman du bote eta kasi aspira urten dau pelotarrak. Igual marratan ere, bote ematen bada, asko urtetan da. Ez dakit marran emon badago edo ez, baina... Suertatu leike bai, marran gainean emotea eta... Horrek eragin jaukitzea botean, oso ondo erantzun, Figueroak, sake bortitz horreri. Ui, oginenak... Iezin da, eta Zabalek eraman ez. Ez, zin izan dago eraman, gutxigatik, baina... Iez egindakoa, oginenarena... Bakigu, pelota horrek, oso txarrak dire. Nahiko indago ailegatzeaz, baina... Horra aurreleriok badakigu pilota horrek
eroteko oso zaila direla. Azkenan kanporantza pelota egiten dauenean abiadura horretan pelota batzea ez da baper erraza eta bueno, suerte egina eta beste tanto bat gorrintzako. Da berriro, hau pizkatuateko bentaja iri daurie. Berriro irutantura joan direz. Da bueno, ikusko dugu ia. Ramirez sakera, sake ona. Oso ondo erantzun Figueroa. ugok, eskerrez oso ondo ari da. Oso ondo. Eta eraman, Nazabalek, ez du guztiz gozatu hor, Ramirezek. Eta Figueroa bai, bikain, atzera. Oso ondo Nazabal defentsan, Bikain hasia Nazabalek partida eta ahi zepena. Nazabalen gantxoa, txapara. Txapara joan zaio ongi markatutakoa izan da, baina... Txura hona zeukan, baina... Baina, bueno, horretan saiatu behar da. Bai, azkenean saiatu behar da tanto amaitzen, aldeuen momentuen, zeustantzian, bai Unasek eta Jon Patxik potera dekea eta errez domeneko daude. Bai, eta fisiko handiko pilotaria dira biak, baite. Bai. Hortxe da Unas, sakara. Sake gehienak indarrean... Eta, ahi. Sake gehienak indarrean tardira ateratzen ditu Unasek, Saiatzen dabil erdira ateratzen indarrean, sakeak. Ez dabil hormara sartzen saiatzen, ez salakorik. Hor pitxu asko eta igorrek ezin pilota altxatu. Eta, bueno, badatoz, txeden zetera, protagonistak. Lehenengo atxeden eskatu bade, Urdinek, momentu honean. Gorriak markagailuan ies egin aurretik, saiatuko dira bola da txorri buelta moten. Eta, bueno, pentsatu duguna zikiran ez da, Gorriak izan favorito. Da, aldetxoa hartu daurie. Honio sortxioak harrituaz, baina aldetxoa hartu daurie eta ja... Emoten dago pronostikoa betetzen da izea. Bai, hasiera baten espero gendunaz betetzen da biltzez Gorriek. Baina, bueno, egia esan Urdinak ondo ikusten dutezela bebai. Utzen bat egin da bebai, baina behartuta. Azkenean Gorriek ere sorte pitxin bat izan dabe pilotakadaren batean, ies egindakoren bat eta bar. Baina, bueno, partidua gogorra espero dut. Ega, Unasen sake hau. Hortxe da Unas. Atara. Ondo erantzun, esker zota manos, Nazabalek. Okinen alautik. Eta asko gozatu. Ederto atxeratu dau. Bederatzian. Oso ondo eraman Figueroak. Beste pilotakada bat. Bikain, Kiñanak, beste behin. Hor eskumaz Figueroa, oso ondo. Gelditu da gutxu bat pelota. Ondo. Hortxe Figueroa, gozatuta. Ondo. Eta bueno, atzean ez da ikusten nork dominatzen duen argi, Ez. Bi pilotariak ari dira gozatzen, pelota gutxi galduz eta hor atzeko kuadretan leia estu joango da, partido osoan zehar. Ez que esan dugu Kiñenak botera dekola, baina Figueroa bere... Bai, Figueroa oso mutil boteretxo da baita. Hortxe, aukera, pizka eta astintzeko. Sartuko da Nazabal. Gantxoa luze. Ondo jaitxe gaitxi dau, nahiko egin dago eramatagaz. Hortxe dau Figueroa. Ondo. Sartuko. Labur lotu jako. Ondo Nazabal. Jaitxe ingo dau. Ondo eskatuta Figueroak, eta gozatu. Atzeratu, Okinen Sotamanos, ezin. Jauzin jako pelota Okinenari. Bai, ez da erreza horre, Sotamanos lautik eskerra sartzea. Bai, pelota beti datorrenean pisu handiagaz dator eta egia da ez zegoela estirik eukingo atzera pauso egiteko eta erabaki hon hartu dau, baina bueno, pelota Jauzin jako eta epa. Horre ganera torria Figueroa atzitek aurrera, horre txartu munarren pilota bizi urtetan da, eta ez da erreza, pelotari altzatze.
Hortxe doan Azabal sakera. Ja, sakea nahazten bada apurtxu bet. Erantzun, Kinenak. Eskerren Azabal, bikain. Pilota eskuan ondo sartuz. Figueroak ez du gozatu guztiz, baina ez dira ulertu hor gorriak. Egia da Okinenak pixka bat aurrero behar zauela, baina atzan gelditu da eta... Baina igual una sentzate pelota aurrera joan da. Bai. Eta... Airea asko bilatzekoa da eta... Bai. Eta bueno, bosgarrena, urdinek. Sakea luze. Lan erditara markagai hori eustea lortzen bada beurdinek, partido ongo da. Bipareta errezeldu da. Nahiko indu eramateaz, hortxe dauka gozatzeko. Ondo lusatu da Jon Patxik. Oso ondo bai. Beste aukera bat. Oso ondo gozatuta pilota. Eta Hugo Eskerrez bikain. Hortxe aukera. Erra. Ramirezen. Deja da txokoan. Oso ondo pausatu da bai. Abiaduragaz eta... Zure ikusi da hor. Inongo aukerarik emon da aurrelareari. Azabalirekin da. Eta... Oso polita, arrematea. Hor batzutan aurrelariak alde batera goaz edo estera. Jolastu behar dugu horregaz batzutan. Batzutan jokaldi aurreikusita ere sai esaten da pelota eramatea eta hau kasu horietako bat izango zen. Aurreikusita ere oso gatxe eukiko zaren pelota eramateko Nazabalek. Bai. Ondo botatako erremate izan da. Oso ondo. Hortxe gozatu, Okinenak. Lusatu. Nahiko Figueroak, eramateaz. Eta bueno, hortxe da Figueroa. Altura eman. Ez da gozatu, Nazabal sartu da. Ñako ikusi dago eta tantoa. Ez inaltza, Nazabalek. Nazabal azerre. Aire sartu da eta pixkat bera lotu da barruan sartuta. Preso lotu da bera. Bai. Eta gero Unasek bakarrik zabaldu egin dau. Eta hortxe da bereziki arriskutzue Ramirez. Kontraerasoan botere handia daukolako eta espero ez tozunean tantoa dominatzera pasatzen da segundu batetik bestera. Hori da, bai. Da, bueno, hortxe ia erdilanetan, gorriak, marreta bosteko gaz, marka joan aurretik. Sakea, ondo Nazabal sartu da, bikain. Bildu herriro. Nasi aireak enduz. Hortxe Kinenak astintzeko. Ondo. Hugo, beba, hieroan. Horrezto asmatu. Oin ikusintxo, Nazabalek. Aio Kinen ardiran lotu da. Biderdian, eta ezin. Txapara. Egin da hor aurrera txupaso bat. Gero atzira joan da, eta azkenean erdibidean lotu bat. Dabakigu erdibidean beti... Komeri txarrak izetan dira. Bai, beti izetan da hor. Arazoak. Hor nik uste airea egual edo topa bizan. Erdibidean ez da arrakastarik inoiz, ez da berat. Ez. Da, bueno, hortxe Nazabal sakera berriro. Ia, sake Smith badao. Ez da sake txarra, sartu ingo daunaz, bikain erantzun, eta hortxe Figueroak. Ondo, ederto lusatu. gozatu dau. Pilota luze, amargaren kuadran Okinenak. Aukera, Nazabalentzat. Ez da guztiz asmatu, kontuz kontra kontraerasoan. Airea, Badago, jarrita dago, oso ondo, Figueroak. Eta guztiz aserte oin Ramirezek. Beste aukera bat oin, gantxoa luze. Etzan edarra sartzekoa ba. Ez. Bolea, gozatu gabea, Figueroa, ederra. Asko lusatu, Okinen aleku barik lotu da. Eskoia sartu izan gure dau. Eskerrez jartzeko zeban, bai. Bai. Leku barik lotu da, eskuma sartzeko eta azkenean... Da, ez dakit zelako sentsazioa ikusten zeu peinat, baina Okinena zalantza pixkatekin ikusten dut.
Bai, aurreko partidutan ikusi izan ez duten moduan. hasi da, ondo hasi da, pelota eta astintzen, baina hain ikusten da Figueroa bai hasi ala pelota ja astin duten, agintzen batzutan. Da bueno, hortxe da marka Ez joan, da hiru erreza. tanto atzetik Urdinak. Eta eusten, urdinak eusten, Irabazteko intentzio guztiekaz, bai. Hortxe sartuko dauna, Ondo zairera, berriro, bikain, hartu. hor gozatzeko Figueroak. Ederra. Hortxe, Bederatzitik bikain ondo. eskerrez. Ba, ez da aukera Figueroak astintzeko. Ondo. Pilotaka baztertu ingo da. Ondo ginenak eskerrez. Aukeran azabalek. Ez da Ez. sartu. Eta atzera berriro. Eta Urdinak orain agintzen, Hortxe, bizi, Nasabal. Pilota. Ondo zaila, utzitakoa, ondo eskatuta hugok, eta bikain sartu da eskua. Ondo Jon Patxi. Hortxe, Nasabalak aukera. Atzera berriro. Alex Otamanos, bizi, ondo Boleas Nasek boleas. Ramirez. Lekutik ateraz. Eta orain Okinenaren txat. Hortxe gozatu dau. Gozatzeko aukera. Pilota berriro Bikain lotu aurreratu zaio, baina da. ondo. Oso ondo hugok atzetik. Jaso altuera kenduz. Pilota kenduz. Da Figueroa oso ondo ikusten dut. Pilota pare bat galdu izan ditu hasieran, pixkat behartuta, baina hori, pilota astinduz eta segurtasun sentsazioa emanez. Bai, segurtasuna eta bizkarra ikusten beti Okinena. Oin ondo lusatu dau Ramirezek. Eta bikainera man. Oso ondo. Aukera Ramirezentzat, bolea ez dau gozatu. Aprobetxau, baina mina bai, abiadura hondian, gantxoa. Helduan Azabal, Ondo bildu eta hau. ondo. Eta tanturi piloteatuena, oraingoz. Bai. Gogorra da tantu hau. Eta esanguratzo izango da, bai Urdinentzako, bai Gorrientzako, tantu hau egitea garrantzitu izango da partiduan. Ekimenari erreparatuz. Azken hau luzatzen bada bere fisikoa garrantzia eukiko dau. Bai. Ikusiko da. Azkenengo tartetxo horretan Oso ondo Azabal, dejada. Lehengoan eramana ikusi dute paliek. Dejada ona izan da. Sopelako aurrelariak ez ditu beso indartuta azkarrak soilik. Hankak baite. Bai. Oso Hortxe kompleto. jaitsi berriro, ondo jaitsita. Ondo Ramirez. Oso ondo jaitsi da Azabal. txokoan, eraman. Bigarren bote askaten dabil Figueroa. Baina paliek ez dute bigarren boterik eman. Eta bueno. Gogorra, Urdinentzako tanto galdu izana. Hora errepikapena ikusten dugu. Lehenengoan ez da, Ematen du. Nik lehenengoan esango nuke, lehenengoan esango nuke baita. Egia da, zuzenean emon izan dagoela bigarren tantoan altzatako izan dela, baina hor ikusiko dugu argi hau. Eta... bigarrenean igual, Hor zalantza gehiago ditut nipe bai, Nik uste dut bigarrena, baina oin bigarrena esango nuke. Lehenengo esan dut. Oin nik uste dut lurra ikutzen dauela berak esku esartu baino harinau. Bai, bigarrena. Bai. Baina oso ikusteko gatza. Oso bai. Errepikapena asko ez da ikustea, zuzenean are gatza beti. Bigarren eraman dauka izen da bai. Baina, bueno, paileek pertsonak erratzeko aukera dekogu moduan, euratope badeki erratzeko eskubide oso hori, eta, bueno, batzutan zure alde tokatzen da, beste batzutan kontrara, eta partiduagaz aurrera jarraitzeko beharra. Ez dago esterik. Hori da, gainera izan da, bigarren botea, baina oso justua, ikusteko, zuzena ikusteko oso zaila. Bueno, eta Lanerditan, Gorriak, lau tanto horretik, Txedo Arrami desakera. Erdikoa, sakera. Eta Nazabali jauzien jako. Erdira ateratzen beti. Zakit denbora eskatuko daen Urdinek. Ematen da bezetz. Da Ramirez, sake berdina denbora guztian da bileiten. Erdira indartzu.
badaki non min egin eta Bai, horretan dabil. hor erdira oso indartsu danean, bai atxelariaren batzutan zaila izaten da, erreskapatzen dalako eta aurrelariaren sotaman sartzea indartsu doan sake horreri, ez da erreza berez. Hortxo da sakera, berriro. Orain gurutzatu dago, eskerrez ondo sartu da Nazabal. Atxera berriro. Figueroak ondo kendu dio, Ramirezi. Kinenak eskerrez ez da guztiz gozatu. Labur, Figuerori. Hortxe aukeran Nazabalek. Jaitsi pelota txokora, ondo jaitsita. Ondo. Orain aukera, Figueroak, luze, Okinena boleaz ondo. Bipareta, txapara. Pena. Nazabalen hormabik hori txapara egan da, ondo botatakoa. Efektu handi emon dutzu eta ongi markatu izan dau, baina oso ondo bota dau, baina txapa sentimetro batzungatik txapa jo dau. Hor ikusten dugu, oso ondo botata gonda, nik uste dut Ramirez heltzeko tanto hori eginda, zaila zen, partidari ondo usteko aukera itxango zaudien hor momentu horretan urdinek, baina egia da, purka arrakalatxoa irekitzen ari dela berriro gorriak. Eta bueno, batoz HD hartzera, urdinek eskatuta. Da hemen partidoko igual momentu klabe bat, Urdinak ia tanturik itxan bada hurien urbiltzeko eta gorrik itxan bada hurie guztiz aldentzeko bai. Momentu izango da, bai. Horrekusten dugu bibikoteak, entzuten botilleroen aholkuak. Ze garrantzitsu da botilleron bat egitea, eder. Bai. Gehien bat partidua noiz gelditzeko unea ikusteko orduan. Batzutan pilotariak ez osteko bildurragatik edo beste arrazoiren batengatik ez da nahi izaten partidua gelditzea eta botilleroak hor paper garrantzitsua izaten da pilotarian neurri batean behartzeko atxeden hartzen, arrazoi taktiko horiek izan aldaben pisuagatik. Eta gero beroek kanpotik beti ikusten direla gauzak, igual barrutik ikusten ez direnak, eta botilleroak ezagutzen ditu bere pelotariak, badaki ze animo mota emon, bebai. Batxuri igual gauza asko esan beharra, beste batxuri igual eser izan beharra. Hori da. Da bueno. Hortxo da partida berriro. Unasek sakea. Figueroak, erantzun. Labur lotu dako pelota. Hortxe Figueroak osatzeko. Nahiko ongi. Baztertu. Ondo. Jon Patxi ondo orain. Figueroa berriro labur. Ondo eskerrez Ramirez. Aukera orain. Sartu da, dejada. Lehengoan eraman izan da. Zabalean, ondo heldu da Nazabal. Sotamanera, ondo kinena orain bebai. Eta tanto polita. Hankakarin aurrelari bebai, Eta ez ditugu komentatu orain arte. Hortxe ikusten ditugu Danak Bat Klubeko kamiseta berriak. Mume Tabernak babesle nagusi bezala. Eta bueno, aprobetxatuko tartetxo hau, eskerrak emateko gure babesle nagusiari, Mume Tabernari. Eta baita gaurkagunean rifen salmentarako lagundu diguten herriko komertzioi, Soiube Tabernari, Ramontxu Tabernari, Ikigai Txutxedendari. Eskaini dizkigu zutela produktu ezberdinak, sosketa egiteko, eta bueno, behin sosketa eginda, kluba gaur batzen daben diru guztia, Gorabide elkarteari zuzenduko dutzegu. Así que honetan parte hartzen duzun guzti hori, Danak Bat kluban izenean, eskerrak emon gure dutzegu. Eta orain Ramirezen tanto polita, errezaukio pelota hor, baina holan gurutzatu behar da pelota, asko behartu hau Nazabal, gero lurrean egon da,
Eta ezin izan da, Unasek ja zabalea botatxerekin tanto egin da zeukan. Hala ezin dau, eta tanto, 14-7, deskantzutik gorri epitanto gehiago indauri ez. Bai, eta Eta errentatxoa kontuz. gero eta nagusiagoa da. Gero eta zailago ikiko dituzte lanak urdinak. Espada betanto bat askarriten, zaildu egingo jakie partiduari ustea. Ondor Figueroa. Atzeratu Unasek. Ondo Figueroa altura ematen oin. Eta kentzen. Eta orain bai igual ikusi dugula pizka bat Ramirez gehiago sartzen da min egiten. Bai. Ondo Hugo hor, pilota ondo atzeratuz, goiak libratuz. Bai, nik uste dut aldeak markatzen dituena Ramirez dela. Hori gehien bat partiduari esartzen dutzun abiadura eta ritmoagatik. Beti beste aurrelaria lekuz kanpo ukitzen dau. Aukera gutxi emoten dauz beste aurrelari sartzeko, mina egiteko. Gehien bat bere pilotakadak indarra handian datozelako. Beti ateratzen du normalean atzeraka aurrelaria eta hor gero aukerak sortzen ditu bera bakarrik. Baztertu ondo kinena. Baitxi, nahi gabe. Da hori. Ondo. Altura eta gora. Zaio Figueroari. Ematero joan da. Bai. Da, azkenean ematera alturarekin askotan. Neurri batean behartuta dago baita pixka bat arriskatzera bikote urdina. Tantoa atzeti dominatzen hasi beharko dira gero aurrean bukatzeko aukerak izateko, lehen esan dugun moduan Ramirezek jotzen dagoen pelota kada bakotzeko jokuan sartzea zail izaten da aurrelari urdinantzako, Nasabalentzako kasu honetan. Eta bueno, Figueroak nahi esango dau atzean dominatzen saiatu, Nasabali aukera gehiago sortzeko. Bai, hori da. Da, batez ere holan bai, Unas ganetik pasen dozu, ez dutzezu, kendu itzentezu pilota, eta bueno. Hortxe doa, Ramirez, sakera. Ondo Nasabal. Baina ez daukendu. Ondo eraman daun Nasabalek. Ireki, Sotamanos oso bikain. Nasabal. Txokoan helduko da, ez da heldu Figueroa. Bigarren botan. Ez da Hugo Figueroa heldu, eta 16-7. Gorriak joan egin dira, markagailuan. Eta esan duguna, Ramirezek berak ireki egin dau, da gero txokoan ez da heldu Figueroa. Bueno, Hortxe Unas, berriro, sakera. ikusiko aire urdinak kapasatiren egoerari aurriteko. Ondo Ondo Nasabal. erantzun da, Oskar Sotamanos. Formabikoa, helduko da, Bidazo. pozoitu, eta bigarrenan eraman kondoa izan da. Tantoa Gorri, lehenengoan izan da. Hor ikusiko dugu Nasabalek dejada. Eta bigarrenean nik uste dut berriro, Nik uste dut bigarrena izan dela. Ez dute ikusi. Baina bai, honetan aurrekoan baino argiago ikusten da, bigarren botean eramandako izan da. Baina beti guk berai errepikapenean ikusten dugu. Bai. Zuzenean ikustea beti zaila badala. Hor ikusiko da argi. Hortxe sakear Ramirezek, luze,
Ondo erantzun Ondo Figueroak. Figueroak, aukera Ramirezentzat, gantxoa. Eta erra, abiadura handian eta Nazabalek zer egiterik ez kasu honetan. Sakea luzein dau, ezin kendu Figueroak pelota eta gero gantxo ona Ramirez. Bai. Abiadura bizian da Bai, ze jarrita gonda Nazabal lekuan, baina... hori da. Eta igual ez dugu hainbeste markatu behar gantxoa, baina abiadura horregaz aurkaria pasa egiten dau. Da, bueno, 18-7, badirudi apurtu indala apurret finala. Bai, urdinak pixkat burumakur ikusten dugu gainera. Hor esan dugu 12-7an klabe izango zala, Bai. da azkenean gorriek indauri ez Bai, sei egia tanto da, jarraian da. tantu gogorroietan justo gorriek eraman izan da bela, eta nik uste dut psikologikoki horrek mesederik ez totzela egin bikote urdinari. Atzetik joan da, orain Nazabal ekutxa. Nazabaluna. Eta esan duguna hori ja pixkat burumakur dauela da. Ba, ematen zagoen lehenengo zati ikusitxe gogorra eta ez du jongo zela markagailue, baina azkenengo atxedena hartu izan da gero boladan etorri dira gorriak eta tanto guztiek jarraian egin da, ez? Bai, errez hasi dire gorriek, baina gero erdi partean hurbildu direz, asko urdinek, lau tantutara, baina gero Hortxerratu egin da Ramirez, Nazabalek, Bipareta, eta ez da tanto nahiko traketxa izan da. Bai, aurrela bion partetik apurbet xelebrea izan da tantoa. Bai. Hor Nazabalek ere eskura bota dutzo, baina egia da efektu handia montxo eta horregatik. Una serie botea kanpora intxo eta ezin izan dago altza borratik. Espero zagoena baino gehiago Zabalera Horrik tuiako ikusten da, de repente, eta zelan Zabalera intzon. sorpresas hartu da, bai. Bueno, utxe egiteko aukera dekaz horriek. Aire urdinek tanto batzu segidan eiteko aukera dukien. Hortzen Nazabal sakera. Sakean hasten badauen, Zabalera, luze, ondo kinena. Figueroak atzera. Figueroak. Kinena, gora. Aspaldi, tanto bai. Galdu gabe. Bai, oso betik hartu dau, igual pixkat labur antzean, oso betik hartu dau, eta oso betik hartzen dugunean, batzutan gora joan aldela pelota. Soltatzera joan da, eta batzutan gertatzen da. 9. hamargaren kuadrotik soltatzera soazela pelota ez jausteko nahiean, eta gora joaten da batzutan. Gane igual apur laburtxu lotu dako pelota orduan. Beste sake bat, luze bai, ondo kinena. Ondo erantzuno kinena, goingoan. Txugo, kosatu. Ondo. Oso ondo, pelota kadona. Eskerrera, Eskerrezo kinena, ondo, Nazabal. Sartzeko pasatzen azoan ba. utzi. Figueroak ondo. Nazabal. Ondo bai atzeratuz eta baztertu gainera. Aukera. Ez da sartu. Baztertu egingo da, pilota kadona Figueroak. Eutzi okinenak. Eska bat hankageldian ikusten dut hor Nazabal. Erasotzeko orduan, dejada Zabalean eta utxa handia egin da Figueroak. Bai, ez dugu konfiantza bota. Saia da horako markagailua konfiantza botatea bai. Eta bueno, traketxa, pixat pelotakada apurbet eskasa izan da. Bueno, egia da utxune ikusi dauela hor Zabalean eta esan intentzio txarra, baina hori. Markagailuan 10 tanto atzetik joan da gauzak ez dira nahi bezala ateratzen normalian. Bai, hori da. Eta bueno, 29. Hortxe gorriak. Badio hau. Oso bideratuta partidua eta bukatu nahian.
Ondo erantzun da Zabalek, Zabalek. baina ez du kendu Txokora, txokoan, indartzu, eraman. jaso. Bai, etzan erraza bainat. Ez, Ondo ondo Figueroa, Figueroa bai. zona manos. Okinena eskerrez. Bikain. Hortxe Figueroa, kendu. Kendu ondo. Kinenak ez da gozatu. Jauzinako, baina kontuz leku Zabalek txarrera. eskatu, baina labur lotu jako. Erdi bidean lotu da, estire ondo luertu. Azkenean, Egia da ondo eskatutako pilota izan dela. Nazabala atzeraka zetorrelako, baina elkar ulertu direneko berandu izan daia. bai. Horre eskatu indau Nazabalek, baina kasken orduan kendu inda. Bai. Eta Figueroa bere justu heldu da, igual desauen espero berez. Eskatu indutzelako bere kideak, bikoteak, eta bueno. Unazen azken sake orain. Da bueno, hortxe daz gorriak, azkeneko sakearekin. Hortxe da Unaz, azken sakera. Biparetaz. Jaso. Ondo erantzun Figueroak. Ondo eman dio altura. Okinena ondo, bai, baztertuz gainera. Hor aukera, gantxo. Abera, Eta Nazarek. ezin eraman Zabalek. Eta amaitu da Amaitu da partida. partida. 29 Favoritak gorriek nagusi. erraz, pronostikoak beteta. Bai, Txapela. espero genduna baino Erreza. errezago irabazi dute azkenean. Pentsatzen gendun partidua nola zidan ikusita estutxoago joango zala eta borrokatu egongo zala norgehiagoka. Baina, bueno, hasiera baten pentsatu izan dugu moduen, gorriak favorito eta aurtengo edizioko txapeldun berria tira. Ramirez Okinena. Zorionak, bikoteari. Emoten zauen erdi partean zeus eringo zauriela, esan dugu eutxin dauriela partidu erdira arte urdinek, baina hor tantu batxeko dire, psikologikoki Joan Jakaz Gorriek eta nik uste dut buruan bere eragin dauela azkenengo tantotan. Bai, Urdinek apurtxoet burumakor ikusi duguz, bai, da uste dut. konfiantza barik. Da, Uste bueno. tortze partiduen erdilanetan 11 zazpi horrekin galdidu dituzten bi tantu garrantzitsu horiek galdu ostean animoek berak egin dabela eta hortik aurrera ja oso gatzen jakiela partidoan erritmoari utzi eta bueno, gorriek aprobetxatu egin dabe abagune hori eta bueno, nagusitasun handiz partidoa eraman egin dabe. Bai, hori da. Eta bueno, bagoaz, protagonistekin Hitz egitera. hitz egitera. Bueno, hementxe ditugu, bigarren final honetako protagonistak, alde batetik Gunnar Ramirez eta Jon Patxi Okinena. Partidua espero baino errestasun handia irabazi dabe eta eure kontako dozko eselako sentsazioak bizi da partiduan zehar. Ni uste dut, Jonpa asko dominatu duela atxeko kuadrotan eta horregaitik aukitut aukerak eta horregaitik egin dugu min asko eta tantoak egitea lortu dugu.
Zure bikotak esaten bezala, Jon Patxi, ikusi zaitxugu boteretzu, atzean, egon da momentutxu bat hor partido erdian zalantza pixkatekin ikusi zaitxugula eskerragaz pilota parea galduta, baina, bueno, partido zoan zehar sendotasun handia erakutsi dozu eta ea zu nola ikusi zaren. Hasieran ongi, gero partidoaren erdialdean hasi naiz pixkat zalantza izaten, eskerrakin nola ematen, baina Unasekin jokatzea oso erresa da, eta partidu honak dugu. Egia da, bikote oso ona bete izan dozuela txapelketa osoan zehar, eta, aurkarieri zail jarri ditzuzuela gauzak, zuk abiadura handia moten dutzizunaz aurrean, aukera gutxi usten dozuz kontrarioari jokoan sartzeko, eta jokoan ekimena zeuk eraman dozu. Ni uste dut, hor aukera nituelean probestu ditu dela, eta horregaitik ere tanto asko lortu ditugu, eta pozik egindako txapelketa gaitu. Oso ondo, zorionak bikote, plazer izan da zuok ikustea, eta orain ospatzea toketan datzue, eta azkenko final honetaz gozatzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko.
Vamos, Pedro. Bueno, eta berotzen hirugarren partiduko protagonistak ja, hasteko Sorian, eta hain dela 2 urteko finala dekogu, Eder. Hori da, bainat. Ia, Oin dela 2 edizioko final bardine biziko dugu gaur. Protagonistak kamiseta kolorez aldatuta. Oin dela 2 urteko aleatz izan ziren, Riol eta Aranguren urdinez, eta Karregal eta Barturen gorriz. Da bueno, oin dela 2 urte Riol eta Arangurenek eraman zuten txapeletzera, eta ikusiko dugu. Ikusiko dugu emaitza berberarekin joango diren gaur, edo urdinek aukera berria izango duten txapela lehenengo zera mateko etzera. bai. Eta bueno, pareja biek, nik uste dut partidu oso orekatu dela. Igual oinarteko orekatuena. Nor ikusten duzu favorito? Ez da favorito argirik, ez da? Ez da favorito argirik egia da. Bai ikusi izan dugu azkeneko partidutan nik bereziki ondo gaizka ikusi izan du, eta aurreko kuadrotan nik uste dut puntu nahiko honean heltzen dela. Eta bueno, Unatxek orain dela 2 urte erakutsi zuen mailari eustea ez da bat ere lan erraza, orain dela 2 urte maila oso altuan iritsi zen Mungiako finalera eta erakustaldia eman zauen. Bueno, torneo guztian zeharri bi izan bi azkenen bi hilabete itxelak izan ziren. Joko ikusgarria erakutsi zauen, bai botere aldetik, tanto amaitzeko orduan erraztasun handiarekin. Bai, hor bere, badakigu unaz eskuetatik be sufritzen ibildala, oin gutxira arte, eta ez dauela igual bere puntu goren horretan, ez da? Igual ez dau konfiantza osoagaz, baina bueno. Printzipioz finala irekia da, atzeko kuadrotan 2 atzelari sendo ditugu, ez jotzaile handiak, baina bai oso pilotariak, ez da benzenak tanturi koparituko, eta aurreko kuadrotan egongo da nik uste gakoa. Zeinek asmatzen dauen gehiago tantoa amaitzerako orduen, hortxe egongo da nik uste partiduko gakoetatik handienetarikoa. Igual una saiatuko da botere hori eskumaz batez bedeko botere hori aprobetsatzen, gero tanto amaitu alizeteko. Eta eski gaizka oso kompleto da. Eskerro sonadeko, eta saiatuko da bai tanto amaitzen berak markaten beren ritmoa eta bera amaitzen tanto. Eta badoaz hor, gaurko protagonistak azkenengo partidukoak. Txistolarik batera, salen txalo zaparra da, eta aurtengo azkenengo finala. Espero dugu aurreko biak baino pixkat borrokatu xeagoak izatea. Bai, hori da. Emozio handiak ineltzen gara azkeneko tartetxo horretara. Hori da, eta ia markagailua badoa beti antzeko, berdinketak eta ikusten baitzu. Hortze, txistuleriak amaitu dute bere gaurko lana. Ikusiko dugu txapak zer erakitzen dauen, gorri eta Unatxentzat. Duela 2 urteko txapeldunak hasiko dire sakeagaz. Da eskerrak eman gure dotzuguz beste behin txistularieri final egun honetan gure ondean izatearren eta ospakizun polita hau are eta politxago egiten laguntzearren. Hori da. Bete ditzagun pilotaz eta musikaz kaleak, bainat. Hori da. Polita izan ditzake, bai.
Da bueno, hortxe dauz, lau protagonistak. Partidu astear. Separe. Hortxe Jokin pilota eskuetan. Unatx prest. Hortxe, hasi gera emoteko. Bueno, hortxe da. Unatx. Astera doa. Gaurko Sakera. 3. eta azkeneko finala. Unatx, Sakia luze. luze. Azpigarren Amarretik. kuadron bote. Ondo Jokin. Ondo erantzun dau, Barturenek. Berri atzera. Ondo gaizka. Eta karrega hasi da langile. Aukera, ez da sartu naz. Lautarditik aire sartzen. Eta atzeraka. Hori da karrega lendoai handienetako bat. Oso langilea dela eta sam handiak entzen dutzo atzelareari. Ederra, Eta bikain gazotu ederra. dutxokoan hor. Oso ondo karrera alde, lehenengo laguntzen, defentsan, da gero pilota lusatu, da aukera aukidaben lehenengoa. Deja txokoa. Da lehenengo tantoa Galdako Star aurrelariantzako. Hortxe gaizka, bere lehenengo sakegaz. Sakea gurutzatu da. Arangurenek eskerrez, ondo. bikain. Ez da sartu gaizka. Arangurenek oso maila hona erakutsi dau txapelketan zeharreko partiduetan eta espero dugu gaur maila horri eustea. Berriro Riolek huts txapara joan jako. Bai, etzan galtzeko pilota. Ez. Horre kantxerdian eskerrez jarri da abiadura eman nahian pilota Ematera apurra joan da. zaizteko, baina jauzin jako. Bai. Eskernean, emotera zazenean danaz batzutan kontrola galtzen da eta ez da ondo eskuan sartzen, bera joaten da. Sakea luze. Luze berriro. Ondo Aranguren. Erantzun Arangurenek. Gaizkak aukeran, gurutzatu. Eskerrez Eskerrez bipareta, Ormabikoa, erreserba hortxe dauka. dunaz. Ondo batu da pelota. Ondo natx. Hor Mikelek. Mikel. Ondo Mikel. Ongi altura emonez. Arrega Gaizka sartu sartu da da. orain, aukera Riolentzat. Ondo moztu. Bizi. Ondo Ondo Jokin. Jokin. Sotamanos. Ez du pasatu. Bipareta. Ondo batu dau. Eta gaizka beti bezain ondo. Helduko Ondo da heldu Mikel. eskatu Mikelek. Oso ondo. Oso ondo eskatuta. Ikusi egin dio. Orain oso ondo lusatu. Mikel pelota ondo muituz. Hortxe aukerakoa berriro. Luze ondo. berriro Ormaraga. Eskerrez Jokinek, bikain eutxi. Esker oso polita eko Jokinek. Bai, erraz kentzen da pelota eskerrez. Hortik atzetik. Ai, Eta jauzin jako. ezin. Eskerrez jartzeko zegoan Bai, igual. leku bari lotu da. Horrez kuma saiatzen da, saiatu da sartzean. Ganea Jokinek dekon eskerregaz. Igual beste batzu dekogun eskerregaz eskuma eskartzen gara horre bai. Baina Jokinek dekon eskerregaz. Bai, leku barik lotu da. Da, bueno, espero gendun moduen partioan hasiera gogorra. Bai, Tanto borrokatuak, landuak, eta bueno, printzipio baten gakoa gongo da ere nor koparitzen daben gutxien partidu honetan. Sake hona unatxek oraingoan, eta berriro. Berriro Jokin leku barik, da berriro eskuma sartxarren. Bai, leku barik gelditu da berriro. Egia da sake hona izan dela, unatxen partetik. Bizi eta bastartzera zi joan pelota hori. Gaizkak ez da ikusi sartu beharrekoa igual, da... Nik uste dut pentsatu izan dana, baino putxu bat gehiago irten jakola. Eta gainera etorri jako, bai. Berri unatx, sakera. Sakea bizi, gurutzatuta. Gaizkaren airea saiestuz. Orain Mikelek aukera. Mikeleko esatzeko. Ondo Mikel Aranguren.
Luze, amarretik, ondo Jokinek. Hortxe zuen Unatxek, airea Bai. bilatzekoa. Pasatzen utzi edo, saiatu da. Hortxe Languren, Heitxi. Ai, eta txapara guainako. Kontrerasara igual, ezta? Saiatu da... Bai. Maten dau... Deja da txokoan sartzeko intentzinoki daula, baina... Zan pilota honena igual... Hor ikusi dugu, bai, hor pilota indarrean dator, betik eta oso zaila da jokaldi hori. Bueno, gaizak egin aldu, jokaldi zailak egiten dauz, askotan. Baina hor ezin izan dau. Bai, esango dugu Bizkaian bi aurrelari baditu gauza zailak egiteko aukeran. Bai, final honetako biak badirela gai. Luze, nazen sakea, beste aukera bat izango dau. Lehenengo Luze, egin duten lehenengo pasa. Horri ikusten dugu. Argita garbi. Bai. Arrastoaren atzetik, jo dau. Eta honek ikusten pelotak erresan boten dau, Eta gauza, edo zer gauza egitea erresan boten dau. Mutil honek errezitzen da huriaz gauza, baina batzurik egiau kosta. Bai. Hortxe una sakean. Indarrean, berriro. Eta Jokinek oso ondo altzau. Hortxe Mikel Eskerrez, eharto. Ondo altura emanez, Unatxen aireak enduz. Eta hori, atzeko kuadrotan ez da egongo alde handirik. Bi pilotariak sendo hasi dira eta pilota eskua ondo sartzen. Ikusiko dugu. Parti guztietan ikusitu pilotak oso onak jolasteko oso egokiak, ez da? Bai. Ondo una. Beratxitik, Jokinek, Jaso, aukera Unatxek. Heitxi, pelota. Ondo gaizka. Hortxe Mikel gaztintzekoa, ondo lusatu. Amarretik, ondo Jokinek. Altura eman, Unatxerik endu. Haitxiko du. Haitxi, karregalba dago, jarrita. Oso ondo jaizten dau pelota hortik Arangurenek. 4 eta 5 kuadro artean Sablera datortzen ean pelota beti Haitxi izetan dau eta bikain iten dau egiten. Errestasuneko, konfiantzadeko eta... Berri ondo sartuta eta... Horrere, Haitxin dau. Eta aurrelariak kinkalarrian jarriz. Hori da. Gaizka ondo, lagunduz. Barri atzera Unatxek. Oso ondo Jokinek, pilota batuta, aireak enduz. Unatxek eskerrez. Adirudi gorriak katzean kargatzen adirela, saiatzen adirela Jokin kargatzen, ez da. Gero igual aukera izateko, Jokinek pizkat geizton bada. Baina ondo ikusten dugu. Horra aukera, Riolek, ireki, gaizka kontraerasoan. Berriro kontraerasoan, bera. Galdu den bigarren pilota, bai. Agian pixka bat presaka gaizka? Zen leike bai. Baina igual bere bai ikusten da, Jokin asko kargaten da bizela. Horrela bada partidu asko behartuko da azkenerako asko behartuko da horila. Da igual saiatzen ari da amaitzen tantoa aliketarin horretik. Bueno, hortxe doa. Unatxo berriro. Riol sakera. Eta horrengoan Zabalera. Jokinek bikain erantzun dau. Kendut, Unatxeri. Mikelek eskerrez ondo. Eta Jokinek baita. Bastertu. Ondo, nahiko eginda bera mateagaz. Txokoan, ez da asmatu. Ez da helduko da Unatx. Ez du Jokin pasatu, ondo. Orain, Arangurenek egiten duen. Luze. Jokinek ondo eroan. Ondo Jokinek eskumaz, oraingoan. Ia Unatxek, Jeitxi. Gaizkak, Jaso. Atzera, eskerrez. Eta bikain Unatxek, atzean. Bastertu ingo da. Ondo Jokin. Eta Jokinek, bai, eraman, barruan izango da bai. Mikelek, Heitxi.
Gaizka kontrarasoan. Unatxek. Tanto polita. Arasoa kanpora. Eskerrez, Mikel. Bikain. Ondo Gaizka, helduko da, ondo Riol. Hortxe sartuko da gantxos, ez da gozatu. Gozau. Gaizkak Eskerrak ez, bizi, oinetara. Ondo Unatx. Defentzan. Eta bueno, atzean ikusten dugu partidu parekatua, Igual gure pizka golpe gehiaudeko, baina biek oso pare gitu. Bai, nahiko pareko ikusten dut ez neupe bai bi atzelariek. Egia da Mikelek igual puntutxo bat gehiago lusatzen dagoela pelota Jokinek baino. Baina Jokinek hasiera ona mandotxo. Bai. Hor, justu Unatxek aukera, hor Mabiko oso polita, oso ondo Unatx. Engainatu egin dago Gaizka. Bai, aukera. Txokora joango zala pentsetan eban eta... Aukera gauki dau. Eta efektu handia mondotzo eta bikaina izan da hor Mabikoa. Hor bat eta ardien, oso aukerako auki dau da, bueno. Mutilloen errestasun emon da errez amaitzen da horietan. Bai. Horrik ikusten dugu, bitik. Gaizka engainatu egin dagoela. Da bost eta bi. Duela bi urteko txapeldunak aurretik. Lehenengo tarte honetan. Eta Jokinek ezin. Ez da heldu. Txapara. Egia da iaz, parkatu orain dela bi urteko finalean. Barturenek eskuko arazok izan zituela partidu hasi eta nahiko pronto. Eta horrek asko baldintzatu izan zotziela gaur urdinez gazten duen bikoteari finala lehiatu ahal izana. Baina, espero dugu gaurkoan inork arazorik ez eukitzea eta denek aukera berdinetan lehiatzea aurtengo txapel hori. Jokinek eskumea, basti ezauen da zan finalik egon. Hortxe eskerrez, eta doi. Eta justu, bien tartera, ondo. Egain Jokin. Ondo Unatxek defentsan. Ondo, Mikele, pelota kada. Ondo, eskerrez, Barturen. Lautik, luze, berriro, Ormara. Jaso Jokinek, Unatx. Gantxo ona. Ondo Karregal. Riolek ez du guztiz gozatu. Oso ondo Jokin. Hortxe. Unatx berriro sartu da, gantxo luzea, Gaizkak batu, ondo Unatx. Bikain, eskerrez defentsan. Goiak libratuz, hortxe doa bila, ez? Mikelek eskerrez bikain. Gaizka bostera. Oso ondo eskerrez Gaizka. Unatxek bere jokoa zuzentzen ari da, Hasieran zalantza pixkatekin ikusi dut, galdu duen pilota horrekin, baina orain argi izan da tantua gogortu behar dituela, landu eta gero aukerakoa dekonean hortxe tantua bukatzen saiatu. Bai, hori da, ez da askorik enredauko aurrean, saiatuko atxeratzen pelota eta aukera dekonean sartzen eta maitzen. Organtxo, ondo batu, Gaizkak. Ondo atzeratu. Ondo Jokin. Hortxe duk aukerakoa, ez da sartu. Mikelek jeitsi. Gaizkak. Baztertu, ondo Unatx. Ondo Jokin. Baztertuz gainera. Tantu gogorra, Ondo Mikel, bai.
Gaizkatzen Bizi eta baztertuta. Ondo eraman Mikelek. Gaikarentzat aukera, ez dutu pasa. Gantxoa, una ez da zor nahikoa dago izan. jarrita. Jokin, lautik. Usatu. Ondo, Mikel. Txokora, Gaizkak, hortxe dago. berrio Unatxesu da. txokora. Unatxek. Tanto gorra, oso gorra. Honek eragina izan dezake gero. Ondo jakin. Mikel. Berrogeita hamar pilotak adatik gora, bai. Ez dakit Bai. zenbat joango diran. Zehatz mehatz, baina badira batzuk bai. Bai. Jokin altura, kentzen pelotea una seri. Gaiz esartu da. Ondo natxek Zebainetara. batu, epa! Eta Ia, Hortxe aranguren Mikel. egio dau, errekortari lanetan, Bai. Jokinek ondo altzau. Mikel, lautik. Eta bueno, Astin zaitu da, estu gozatu. gorrien intertzioak argi. Bai, atzean Jokin karga. kargatu nahi dute atzean. Da, aukera daukatenean. Amaitu. Da Hortxe gaizka. karregalek bazterrak naztu berko dauzo aurrean partido aurrera atara gure izango badau. Bai, azkenean, poterez gehiago dire horriek. Eta zeu zer imarako dago gaizkak aurrean. Txapela irabazteko. Ondo Jokin, esker oso polite. Hortxe gaizka, Ondo, kantxardian, dejada. txokora. Ondo unatx. Normalikoa, Bipareta, normaliko. eta- Eta tanto. Kargalek. Garrantzitsua zan oso bikote urdinantzat tanto egitea. Ze gorriek egin eskero ja markada joan aldetxoa hartu izango zaudien. Altza bakarrekin dau. Eta hor bipareta oso ona, Kargalek. Eta bueno, ikusiko unain, pilota aldatuta urdinek ea jokoan ekimena aldatzeko gai diren. Eta ipatu gure dut unatx defentsan oso ondo ikusten dutela eta orain dela 2 urte bai irabazia horinean joko puntu oso onean zegoen, baina finalean nabarmentzeko izen zan bai unatxek erakusi nauen defentsa. Hor bai, bueno, defendi duten ondo ikusten diako da bai. Hortxe Bai, pilota aldatu dute. arrazoi dozu baina zeuk esaten dozu moduen, orain dela 2 urte unatx puntu oso onean iritsi zen finalera, txapelketa oso ona jokatuta. Aurkari, boteretzueri, sekulako pasadak Jipoia, emonda. bai. Eta bai, finalean nabarmentzeko lana defentsan egin zauen bai. Gaizka desesperatuta auki zauen tantu bat bukatzerako orduan. Bai. Hortxe gaizka sakean. Mikelek, Ondo, bikaina Mikel. erantzun. Kendu. Hortxe Jokin, eskumaz, ondo. Pilota baztertu du. Eta nahiko indabera matiaz, Ondo, hortxe Mikel. aukeran gaizkak, atzera. Ondo Bikain, Mikel, Mikel, Aires. eskerra airez. Zeluzatu. Karregalek luze. Zeraka dator, eta Ondo, Mikel. oso ondo. Gaizkak, Gaizkak, gantxoa ez. kanpora. Behartu egiz hartu da. Bai, Esker hormatik jota, Ba, nahiko go- atzean. dakorantzaintxo pelotak ez dau bajatu, da Nik kanpora. uste zebala espero, lehenengo pilotarreko horma jotzerik. Eta sartu da orduko, Bai, ja. horre. Zelaria jo beharrekoa zen, pelota hori. Bai, itxi beharrekoa zen, bai. Eta Rio osakera. Lau bueno. tantuko aldea, Ematen dau, gorriek pilota bardinagaz jarraituko da bela. Hortxe unatx, sakean, Luze, gaizka, gaizkak ondo goleaz. aukera unatxentzat, ez da sartu. Pilota kendu. Ondo, Mikel, erra, eskerka da. Hortxe beste aukera bat astintzeko. Da, luze. Unatx, gantxoa luze, gaizkak batu. Ondo Unatx. Txillokin,
Mikelak aukera luzatu, Gaizka sartuko da, sartu, laguntzeko, Unatxek luze. Hortxe Jokin eskerrez, Behatzitik. ondoraman. Nahiko. Unatx, lautik. Atzan gelditu da Jokin. Ondo. Berriro ondo. Unatxetat aukera, Gantxoa ez dago ez pasatu. da ondo sartu. Eskerrez oinetara. Ondo Sotamanos. Sotamanos luze. Ondo Gaizka be bai. Hortxe Mikelek Hortxe aukera. Mikel. Edarra Ondo. Mikelen eskumaka da. Ederto gozatu da. Amarrean, Oso ondo ondo Jokin. Unatx berriro atzera. Targi dago, atxean kargatzen dauzela gorriek jokoa. Jokin nekatza daukate helburu. Hori da. Hortxe Jokinek eskerrez bikain. Unatx sartu da, aukerakoa Jokinentzat, orain, luzatu. Ondo Mikel Ondo bai. Mikel. Gaizka, gantxoa, Bai, barruan. ondo Unatx, Atzean. luze, ondo Mikel. Aranguren, eskerra irez. Garri atzera. Garesti dago tanto egite gaur baina. Bai. Ondo Mikel. Oso ondo. Eta Erra! iritsi da baina ez da beraman. Heldu da Unatx, baina altxatxerik ez dago izan. Oso tanto polita. Tanto polita, gorra. Eta orain 2 urte bezala oso garesti daude tantu bakoitza. Bai. Ederki pausatu dago hor txokoan eta lehenengo botan iritsi da. Baina ezin pelota altza. Tanto oso polita, Artista Gaizka. Bai, gaitasun handia dituen pelotaria da Gaizka. Modu guztietako golpeak menderatzen ditu, defensan oso gorra da baita, fizikoki alduna. Pelotari oso kompletua, Hori da. osoa, zango geunke, bai. Kompletenetariko bat. Eta holan erakusten dau, bere palmaresak, elite mailako hainbat txapelketaetan finalak jokatu eta irabazita. Afizionatu zirkuitu horretan, gutxienez Bizkaia mailan dauden eta pilotari honenetarikoa, zalantzarik gabe. Bai, etxeko horma honek utxik ez da daukiko, seguru. Bai, eta atzeak ongi kubrituta, Barturenen beti. Bai. Hortxe Gaizka, Hortxe txokoan, dejada, ondo pausatua. ondo Unatx. Atzera. Botera, Bai, Mikel. eraman, hortxe aukeran, gantxoa. Gantxoa, Unatx jarrita dago, ondo. Hortxe Jokinek, gozatzeko, Ondo Jokin, ondo luzatu. sartu dau. Eta Ondo Aranguren, urdinek darabilten pilota hau astunagoa da, pisutzagoa. Bai, nabaritzen da, kostatzen zaila pizka gehiago. Ondo Unatx, erdira, Gaizka kontrarasoan, efektuarekin. Azkenean hori behar dute urdinek, Gaizka jokoa gantxoa. aurreko kuadratan nahastea, eta horretarako, Ondo Gaizka, ondo Unatxo bai. aurkari Hurbil baino onda. material motelsegoa aukeratzen dabe. Gaizkak ireki, Unatxek ondo batu. Hortxe txokoan, Berriro txokora, efektuaz. ondo Riol. Ondo Jokin eskerrez. Gaizkak. Da partidu honetan fiziko ematen dau garrantzitsua izango dela, holan jarraitzen badau, tantu luzeak izeten, da gogorrak. Fizikoki puntu bat bajatzen dauenak nabaritu halko da. Hortxe oinetara Ondo jokatu Unatx. nahiean bi aurrelariak. Gaizkak atara. Eta, espero dut bainat baskaltzeko presarik ez eukitzea, ze partida hau luzerako da, Bai. Ondo, Mikel. Oso pilota kada ona Mikelek atzean, baztertu, eta Jokinek eraman. Unatx. Unatxek txokoan. Gaizka horre onda. Gaizkak Gantxoa, eskuan bai. emontzo.
eskuara Montxo Gaizkak pelota eta Unatxeri eskura moten batzezu erriztasuneko amaitzeko. Bai, hortxe, ez da asmatu Gaizkak, pelota Horri bal, ez dakiz zer, kentzerak efektuarekin. orduan da gero Unatxeko ondo markatu dago gantxo. Nego zaitu dela berriro kontraera, zura purru bat, eta horre eskarraz efektoa sartzean. Ez da kurten. 8-4, atxeden setera datoz. Ondo, Unatx. Pilotariak eta merezita deskantua. Kantu hau ere gogorra joan da. Bai, azkenengo biak, etxien oso gogorrak izan dira. Da partidua, generalan, gogordoa. Bai, espero gendun bezala. Bueno, Karregal eta Barturen ezin aldean murriztu ezin eta biz, Hor urbiltzen dire, baina inoz tireltzen gorrien tantutara. Baina, jokalari hauek, pilotari hauek esango dugu. Hori, final eta partida asko jokatutakoak direla maila honean eta badakie lau tanto atzetik jutea ez dala hain esanguratzua partida lehenengo zatian eta hori, aukera guztia dituztela hemetik aurrera markagailu horri buelta emateko eta txapelagantik borrokatzeko. Bai, noski. Oso itxutxa da finala jolasten. Nik horatzen dut Gaizkan final bat joan zala galtzean, baina asko batik da buelta Monsotxon. Bai, nepere gogoratzen dut, oin dela urte batzuk hemen Euskal Ligako finalak ospatu zirela, eskuz banakakoak, eta Gaizka bai, partidu ia osoan zehar atzetik joan da, eta azkeneko unean partzial handi batekin buelta motea lortu zauen eta txapela berak eron zauen etzera. Galdaka ora, kasu honetan. Bai, honek ez daudie burua galtzen tantu batzu galtxarren. Beste batzuri gertatzen ez dakun moduen. Hori da, bai. Hortxe doa, Riol sakera. Luze, hormarekin Gaizka Jokinek, bikain sartzeko. eskerrez, eta Zabalera Unatxi aire akentzeko. Mikelek ez dago osatu. Sartuko da, Gaizka, Sotamanor, Unatx. Jokin bai, helduko da, eta bai, eraman. Bai, luze, airez, Jokin. Oso ondo Jokin hor defentsan. Ai, Unatx, golea, Azkarra. Atzera, Karregalek, estu pasatu. Ondo, Mikel airez. Hortxe dauko aukerako pelota. Luzatu, Gaizkak. Eta baztertu ingo da. Ondo, Mikel, berriro. Bikain arangune. Ondo, Jokin. Unatx. Jauzen jak Unatxeri. Txokan pausoetzera joan da efektuarekin eta ez da ondo sartuzkoan. Bai, ez da rezase horre Zabaleratu inda dau. Lautik egia onda lauean kasi eta lautik sartzea ez da reza. Eta Arangurenek uste dut ez dauela batu ere utxegin, pilota pez. Nik bebai aposto dingo nuke ez dauela pilota bakarra galdu. Egia da dinamika osonean etorri dela Aranguren. Zango nuke igual lau pilotaritatik nabarmenena izan dela txapelketa regularrean zehar. Eta, final erdietan bai ikusi nitun zalantza izpi batzuk bere jokoan, baina ematen da zalantza guzti horik ondo argituta etorri dela etzetik lanak ondo eginda eta lan dabil finalean. Berriz oso sendo ikusten dut, pilota Jokinek baino pitintxo bat gehiago mogituz eta atzeko kuadrotan nagusi izan. Eta hain dela bi urte igual txapelketan esan hain ondo ibili, baina finala bere oso ondo jolastu zauen. Finaletan hasi egiten da, Mikel emoten dau. Bai. Gaizka kontra esan ondo. Txokora bikain, eta bigarrenan eraman dau, bai, ondo ikusi da paiak. Bigarren botean, Ia altxadu errepikapena Mikelek. ikusi aldogun
klaro ikusteko. ziurtatzeko, baina bai, zuzenean argi ikusi da bigarrenean eramandako izan dela. Hortxe, bai, ikusten da, bigarren bote ematen duela pelotak kantxan. Eta Hor ikusiko dugu argi eta toma garbi. honekin. Gaizkak, luze. Ondo, Mikel Ezkerrez. Ondunatx, ireki. Gaizkak batu, hormalatu. Ondo, Mikel. Bueno, esango dugu, epaileak asmatu indagoela tanto honetan, azken errepikapen hori ezin izan dugu behar bezala ikusi, baina bueno, apostu egingo neuke pelota errepigarren bota jo dagoela bai. Nik bai. Ondo, Mikel, jeitxiz. Ederto, Gaizka. Talen kendu. Otxe Unatxek, Unatx ondo batu batu. da, Gaizka noinetara. Estotzo kendu, Aukera! txokoan eta... Unatxek txapara. Eta bi pilota nahiko jarraitxo galdu ditu Unatxek ja. Eta bueno, nahikoa izan da hori bikote urdinantzako, markagailuan aldeak murrizteko ja tantu batera dagoz eta partiduan guzti sartuta berriro. Gaizkak ondo botatzen dago beti txokora, Unatxek zabalera egiten dago, eto gantxoa, eto kontrolatzen dago. Bai, esango dugu Unatxek hobeto menperatzen dagoela gantxoa. Txokoan pausatzea baino, eta bai, Gaizka efektuen errege da. Hori da. Bengoetxearekin entrenatuko zuen. Referente izango zeban behintzat. Bai, hori seguru. Referente onenetarikoa izan alda. Hortxe Gaizka sakera. Luze, Unatxairez. Ondo boleaz. Oinetara. Ondo Unatx. Eta bi aurrelariek dabiltzez, bata besteari oinak topa gurean. Bai. Ezin luzatu Jokinek. Ondo Mikel. Oiba! Nahiko indau Jokinek hor, pelota eramateaz. Unatx, Unatxek bien jaitsi, tartera. bien tartera ondo. Jokinek bai, ez. Oso ondo topa dau. Nahi baino laburtxo lotu jako eta ezin izan dago eruan. Oso ondo topa dau Unatxek bien arteko zuloa. Hori bai. Gaizkari aireak luzegi. egin dutzo eta... Gaizkantzat luzegi, Jokintzat laburregi, eta tanto. Eta igual aputxuet belu. Urten dau Jokinek pelotan bila eta horregaitik izan dau behar da moduen eruan. Bai, azkenean Unatxek horretik aurretik igual pasu bat etzera moten zuz, Unatxek ondo luzatzen dau, da hausatzen jartzen dau, eta horretik pizkat aputxu eta txerau onda Jokin. Bai, bueno, eta normala da apur bat atzera hau kolokatie Barturen, ze, bueno, atzean asko bilatzen da biltzez, bai Mikel bai Unatx, eta bueno, azkenean hainbeste pilotaka da jota, eta hainbeste metro atzera eta horrela eginda, ba, bueno, horrek luzetara, fisiko aldetik, sama handia izaten da azkenengo tarte horretan. Ondo Jokin hor, eskumagaz. Unatxek sake oso laburra indau, Bai, iztu pasadau. Bai, edarra pelotaka da oso Jokin oso eskerrez. Unatx, ez da gozatu, Gaizka, koinak, bilatu, Unatx pipar eta zehatu egiten uste dut. Eta presak antzean ikusten dugu Unatx azkenengo tantutan. Bai, tanto amaitu gure harinegi. Eta gantxoarekin estabil Nik uste dut beste batzutan bezain trebe. Zaiatua da hormabiko egiten. Hortxe Gaizka sakera. Luze.
Ondo Bikain Arangurenek sartuko da. Ez da gozatu. Unaz atxerak atorri bar izena. Botiboleaz. Ondo defentsan. Ez da sartu gaizka. Joki niri, jaitxibi. Ondo unaz. Jokin eskerrez oso ondo. Bi atxelarek eskerro zona dekea. Ikusten da. Oso ondala Aranguren bebai eskerra ez. Ui, pilota txarra. Nahiko indau. Da nahiko pozoitu diako, ondo karreal defentsan. Aukera Arangurenek luzatzeko ondo. Formara. Zazpitargien, jaso. Aranguren eskerra ez berriro. Bebetik. Oso ondo gaizka. Eta tantu gorra gudera bai. Ondo gaizka. Ze konfiantza ekon eskerzo eta man horretan. Errastasun handia eko bai. Eta atzelariai asko laguntzen dutzo. Bai, pelota txarrak eta kintzentzoz asko. Ondo, Aranguren eskerra azor. Jokinek. Una txirutik. Notxe oinetara jaitsi. Gaitza kontrara sola. Jasunatxe. Hortxe dau, pelota aukeran. Eta ez du guztiz baliatu. Zabalera Mikelek. Ies eginda. Gaitzak efekta baz. Unatxek ondo eskerrez. Gaitz eskerrez. Unatx lautik. Ondo, gaizkatzerak atara. Urdinek pilota motelxa honekin gorrien behartzea bilatzen dabe. Eurek tantoa galdu izatea behartuta. Unatxekoin pilota erreza. Utxunea sortzea pelota honekin ez da erreza. Hor ez dago gozatu Unatxek. Ez, aukera auki dau, baina. Boleaz. Eta ez dakit Jokinen eskuin esku hori. Guztiz ondo dagoen. Ez dakit orain dela 2 urte izan zituen arazo berdinak izango dituen orain. Bai. Eskerrez jarri da hor. Bai. Hor kantxardian eskerrez jartzea. Ez da señale da perona. Ba, orain dela 2 urteko antzeko egoeran topatzen gara orain. Marka protagonista berberak. Jokinek mina hartuta eskuan. Baina, bueno. Hortxe, efektu handiarekin, Karregalek. Ondo. Eta ondo atzeratu pilota. Aranguren batu. Eta Jokin berriro eskerrez, kantxerdian. Bai. Argi dau bainat, eskuin esku hori ez dagoela ondo. Bai. Eskerrez erruztasun handia izan arren, horre pelotak ez dira eskerrez jartzekoaz. Eskantxardian, eskerrez pasaraz, eskerrez jartzeko. Oso ondo Unatxo orain defentsan, boleaz. Helduko da Aranguren. Ui, jan zaio. Baina atzera joduta Atzera, ez teu pasa. Bai, Jokin. Gozatu, Kumarekin. Ondo Unatx, defentsan. Da, ez da Jokinek. Kesu da eskumatik Jokin oso, eta Unatxek ezin. Bai, ikertzen zaio, Jokinen aurpegia, mina aurpegia da, Eskuma hori minduta dago, oso minduta. Eta ez dakit, zelan eutxialko diren horri. Bederatzikoarekin asko sufritzea tokatuko jako Jokinari ametik aurrera. Bai, nik uste dut, oin dela 2 urte markagailua, nik uste gorriak aurretik joan zirela denbora guztian. Bai. Baina... Bai, Jokinek eskua mindu zauen ordureko ja tartetxo izan zen markagailu aldetik. Baina orain ikusita partida berdin da dagoela, aginak iztutzea tokau izango jako eta aldabe moduan gaizkari laguntzea. Bai, bueno, hainbeste partidu jolasten dauzen pelotari bai oitxute dauz, oitxute. Badakie esku etxarretu dugu zunan jolasten bai.
Hortxe lau, protagonistak, desgantxo hartzen, partida gogortu egin da, eta hori urdinentzako, esango nuke berri hona dela, baina jokinen oinara sorregaz partido gortzea ez da berri hona bere eskumantzat. Bai, arrazoi guzti edeko zu bainat. Azkenean urdinak intentzio horrekin etorri dire, nik uste partidua gogortzera. Hori, saiatzera saiesten Unatxek erraztasunak eukitzea aire sartzera, baina bueno, orain jokinek eskuin esku horretan min hartuta, bueno, suposatzeo gaizka ere gehiago saiatuko dala aurrean tanto amaitzen. Claro, sartu beharko da gehiago. Hortxe da gaizka, sakera. Bueno, prisak ez dira honak inoz. Zabalera. Mikelek erantzun. Eskerrez ondo gaizkak. Arangurenek, Zabalera. Ondo batuta. Batu Karregalek. Ondo Aranguren. Unatxek, ireki. Hortxe Efektuaz. daukeran. Txokan pausatu. Eta ondo. Hortxe, Aranguren. Ez du gozatu. Jokinek, nahiko hain dau eroteaz. Bien tartera, defektuara baz. Arangurenek, Geitxi. Ondo, Karregal, hartu nazo bai. Jokinek, Eskumaz. Ezin pasa. Gantxo, ederra. Hortxe izaten da arazoa. Eskuko mina dagoenen atzelariak. Ezin zukendu. Arazoak izaten ditula aurrelariari pilotak entzeko, eta bueno, orain Unatxek aukera gehiago izango ditu aurrean, tantoa bukatzerako orduan, eta bueno, ikusiko dugu asmatzen dagoen edo ez. Gantxo oso ona, Unatxena. Ederto botatako gantxo izen da, eta bueno, gaizkak, ezer gutxi iterik. Oso ondo markatuta, eta abiadura handian hori ez dago eramaterik. Eskuadra eta kartobelak inigen deko gantxo. Bai, arkitektu honak ditugu gaur kantxan. Bai. Habe, konpasa eta dena ditzen dute, habe, kondo. Unatx, espadara porekin. Badirudi horre eskua babesteko aleginan da bilela. Ez da emoten minideko nik, baina... Karo, partidua hain luze joan da, hainbeste pilotaka da, eskuak ondo izan arren be, hortxe sakera. Portugaleteko aurrelaria. Ondo jokinek Eskumaz. Aranguren. Oso ondo, bien artera. Ondo jokin. Beste aukera bat. Eta eskuko gaitza sufritu esan dugunantzako baina zelatza dan pilotari bat esku sufritzen ikustea kantxan, ezta? Bai. Gaina ikusita... Pena final batean gainera. Ikusita inbeste gelditzen dela. Partidua maiera arte. Bai. Eta Unatxek orain... Gutxa argi egin du. Aukerako pilota izan dau. Zabaleratzeko, baina alde handiagatik joan dako kanpora. Eta orain gorriek bai pazientzia jokatu behar da horiela. Dena eke bere alde. Gopatioa hortu euskero. Nik uste dut. Joan behar direla partidu hori aseguraten. Da preisarik ez aukiten. Bai, hasieran hasi direnen intentzio berdin horrekaz jarraitu beharko zaudien. Azkenean jokin kargatza zaudien helburu. Eta orain, krudela izan da bebai, jakinda eskuz ez dauela ondo, gehiago kargatu beharko zuten, atzean. Osartuko gaitzka, ondo laguntzen, Aranguren. Zabalera. Geitxi. Ondo batu dau, beskak.
Hortxe Hori Jokin Jokin Eskerrez Eskerrez. berriro. Ondo batuta. Aranguren, ondo bai, Gaizka sartuko da. Gantxo luze, ondo Natx, batu. Ondo, Arangurenek nahiko. Bolea, ondo Eraman Unatxek, hortxe Karregalek. Txokora berriz. Ondo Natx. Eta oso ondo Unatx defentsan, Jokin Eskerrez Jokin. jarriko da. Pipareta nahi gabe. Ondo. Bolea sartuko da Gaizka. Unatxen Unatxek gantxoa. gantxoz, helduko da. Gaizka heldu. Ondo. Atera. Tantu polita. Bai. Da beste tantu gogortxo bat, Hasiko piletaka da, 20 piletaka da gehiago baitu, tantu gorri izango da bai. Bai, ordu terdiko partidoa izango dala ematen dago. Bai, luze joango da. Bale, 10 doaz. Ez dakit Jokinen esku horrek aguantako dauen, baina luzein alda. Bikotan txat. Ondo, Jokin Eskerrez. Geitzi Arangurenek, jausin jako. Nahiko alandeko Barturenek. Partidoari eskuaga soilik eusten. Bai, Nahiko indau, eroteaz. Unatxe Ondo oinetara. gormada. Pasa nahi, ezin pasa. Aranguren. Ez da ondo jarri. Eskerrez Jokin. Aldauen Unatx. bezala. Jaitxi. Eitzi ondo Txokora Gaizka, efektuarekin. kontrarasoan. Unatxek Ireki. Eskerrez, indartzu. Ondo Gaizka, barrura efektuaz berriro. Ondo atera Unatxek. da Unatxek hor. Bai, Unatx nik uste dut ez dela horretan igual sartu behar askorik, ez da? Aurreko tikitaka horretan. Hor, Ormabiko Ederra, Unatxek. ederra. Nik uste dut gorriek pazientzia jolastu behar dauriela, eta hor aukera garbia dakonean, bai, amaitzera joan behar dela Unatx. Jarrita egonda Gaizka, Zabalea, baina. Bai, eske oso Ederto oso botatako ona izan da. bipareta izan da, bai. Efektu handi eta abiadura handien. Ba, Bai, bertan egon da, eta ez du, ez da... bai, bota... Ez da usaindu. Bota indaganera eta ez da heldu. Bikain botatakoa. Horreko esan dugu, zelan ez da heldu. Bota arren. Da hor, txelan erditan. Gorriak, tanto bat aurretik, eta asko jokatzeke oraindik. Eta hor txunatx, Riol, sakera berriro. Luze. Ondo Jokin. Unatx lauti dejada. Heldu da Karregal. Hor ez da ondo jarri. Eskerrez Jokin bikain, osatuta. Zabalera, nahita. Izan daiteke bai. Esku hori behartzeko. Gaizkak ondo. Ondo Gaizkak, Eskerrez. Arrestasuneko eskerragaz aterateko. Bai. Postura oso garbia deko, Eskerragaz. Ondo zabaldu dau, Unatx behartuz. Ondo Gaizkak. Aranguren be bai. Hortxe Eskerrez berriro Jokin. Bikain. Bolea ez da ondo gozatu. Unatx. Ondo hankatara. Ondo Gaizka be bai. Jokinek ondo, kendu dutzu Unatxeri pelota.
Gaizkak txokora, hortxe da Unatx, Errez, Unatxek. eta errez atarra dau. Ondo jokin. Nik partido hori eskatzen dotzean bakarra mesedez, ez daitela Jokinek eskerrezko hori bere zapustu. Bai. Hori izango leitxeke ja... Azkenean ez da zure eskuona, ez da oso ditute, danak eskerra zenboten dozuz, da... Ez da hori ditute esku hori, hainbeste karregeria bai. Da Gaizkak lan handie egin behar izango dau bere bikotari laguntzeko. Bai. Partidari eutxi gure badutzi. Txokora, helduko Unatx, ondo Riol. Aranguren bere eskerraz, asko jartzen. Feitxi, ondo Gaizka, eta beste tantu gogor bat eder. Bai, Atxera. Ondo, Mikel. ondo Jokinek eskerroz. Erdikantxatik eta ederto kendu dau pelotea. Gaizka, bolea. Ondo oinetara, jokatuz. Ondo Unatx. Gaizka batu. Hortxe, Aranguren. Ai, Gaizkari txarto. Nahikoa. Unatxek Ondo efektaki, fitxita. baina ez du asko aprobetxatu. Kontraerasoan, Karregal. Ondo, Ondo, Riolek Unatxek. berri atzera. Da oso tanto luzea, beste Bai. behin. Gora Unatxek. Eskumar jokin. Nahiko Altuena. eramanez. Tanto nek asko balio dabe bainat. Bai. Tanto nek asko balio dau. Hartuko da Hartuko da Gaizka. Gaizka. Pasa Unatx, sekeran. Eta Aranguren bai ikusten dugu Eskerra eskerrez asko, jartzen bai. kantxa erdian. Unatxek moztu, ondo tarea, Karregalek. Ez dakit esku hori Aranguren eskuma hori, zelan egongo dan, Hortxe Gaizka gaukeran. Gantxoa, Gantxoa, ederra ederra. Gaizkak. Gantxare oso goita. Hortxe amorru biziz ospatu dau, tanto hau. Eta ez da gutxiagorako. Hain tanto gogorra izan da hain ongi bukatzea. Bada horrela ospatzeko nahikoa. Oso ondo gurutzatu da pelota. Arangurenek ez dauken du. Unatx bertan egon da itxoiten, baina hobeto ezin da markatu gantxo bat. Ederra izan da. Amorruz bota dago, oiu hori. Bai. Bai, azkenean horretan saiatu behar dau. Partidua irabezi gure badabe. Asmatzen saiatu beharko da. Jokinek eusteko lanak nahiko dituta. Bai. Eta ia Aranguren eskuma hori, Bai, neupe bai zelantzatekoaz. Aber, eskuin esku hori ondo dagoen edo ez. Boleaz txokora. Oso ondo, heldu da, Riol. Gantxoa. Ondo Riol, Jokin berriro. eskerrez jarriko da, eta ondo. Ondo. Hortxe Arangurenek. Eskumaz. Mikel. Ez dugu osatu. Boleaz Karregal, Gantxo Unatxek. Erreztara. Ondo Gaizka eskerrez. Eta Ormara. Ondo Aranguren da. Zabaleratu. Unatx jarrita dago. Eitxi. Ondo. Aukerako Unatxek. Dejada txokoan, engainatuta. Gantxo, hor da. Efektuarekin. Unatxek. Ai. Bai, helduko da. Aranguren esen egiten duen luze. Gaizka doa. Zeir arteia.
Ondo, Hortxe, Mikel. bakoitza bere lekura. Ez dakit ni ba, Mikelen eskuin hori. Danak lerrein da, Bai. Nik uste dut eskumarista bela guztiz ondo. Jaitxi. Arangurenek, Gaizkak eraman. Beste aukera bat. Luze. Bikain gozatu da Arangurenek eta Jokinek eraman. Unatxe, kantxo. Ondo bilatu dau, Gaizkak atzera. Aranguren. Eraman Aranguren. Hande boleaz. Jokaldiengo da Jokinek. Eta... Kapolatxo. Ondo onda, botata, baina... Bai, intentzioak ikusi dutzeaz, ez dut jakin txokora botako basante jadea, aputxoa zabaldu ingo basaben, baina... Argi ikusi dozu, Gehiegi zabaldu dau, bai. Argi ikusi dozu, azikeratik. Azkenean beste askotarako aukera erik ez dauka, eskerrarekin dominatzea... Oso zaila da. Eskerro nahi izan arren Jokinek. Eskerragaz dominatzera pasatzea hori gutxi batzuen aukera bakarrik da. Bai, eskerretina gehien bat. Bai. Hor da Unatx, sakera. Eta amabi eta maika, Amabi eta maikakoagaz. Ondo eraman Jokinek, bikain. Aranguren eskerrez, Gaizkak bikain ireki dabor, esker sotamanoz. Bolea ona, nahiko eramateaz. Txokora berriro, ondo eskatu Arangurenek. Oso ondo Mikel, oso ondo eskatu dau. Hortxe Gaizka. Ez da sartu. Oso ondo Jokin, eskerrez. Mikel bai. Bolea. Jaitxi boleaz. Hortxe bila, eta hautsa. Utsa Gaizkak. Utsa, txokoan pausatu gure izen dau, baina... Artista da, horretan. Bera joan dako pelota inguan. Baina... Ondo defentsan Unatx hor. Daukera ona zuen, ze Unatx... Bai, Zabalera. Zabalera joan da ja harrapatuko zauen, eta... Pilota rekor maio eskero, segurenik tanto izango zen, baina... Hori da... Arriskatzen presioa, batzutan irabaziten dela, ez da batzutan galdu. Hori da. Eta horrelakoa da bizitza, ez da bainat. Bai. Askotan, erdia esan bezala, si no arriesgas, no ganas. Así que... Ez que Gaizkari zaio besterik eratzen. Bai, arriskatzea baino. Da hor Txerriol, sakera, beste behin. Jokinen eskuma topa nahian. Nahiko egin dau, Hortxe, eskuin esku astinduz jotzen duen bakoitzean. Bai, aurpegian. Eta Gantxoa gantxoa kanpora. pikutara bota da Urriolek. Aukera hona izan dago, baina bai. abiadura gehiegi eman nahian askogatik aldegin dutzo. Eta goitik bera indakoa hartu dugu oso alboan. Bai, alboz hartu da bai. Eta alboz hartzen baduzu, indar asko sartzen batzezu, Bai. betik kasi sartu dau. Oso aurrean hartu da pelota baita. Bai. Zinen goiti berako gantxoa beti da beto, ze ez da kanpora, bueno, normal ez da kanpora. Eta mairu da mabi, Hemen ez du inor kalde hartzen kristona. Ez da egongo ja abantaila handirik nik uste ametik eta partida bukatu arte. Ez dut ustez. Bat eta bestak ibiliko dire, tanto bat edo bi aurretik edatzetik. Ondo, Unatxe. Bolea ona. Bigarren botean Gaizkak. Bai, nik uste epaileek ondo asmatu dutela. Bai, hor Gaizka Betik, atzeko kuadretik, guztiz eman du bigarren botean, bai, argi. Bai.
Ondo epaileak. Horriek jarraian ikusi dute, Bai. Eta ondo. Eta orain tanto bakoitzakan beste balio du non epaileen erabaki batek edo besteak ere eragin handia aukileke emaitzan. Baina oso ondo Urlezaga eta Ibar Luzia. Bai. Hortxe sakera Riol. Bi tanto aurretik. Duela bi urteko txapeldunak. Hortxe Mikel, eskuinez. Egia da, ez daukatela oso argi Mikelen eskuin hori zelan dagoen, baina askoz gutxiago gozatzen ari da eskuinez azkenengo tantutan. Igual ikutu xamar, aukialdau, ez guztiz txarto. Baina eskerrez gehiago gozatzen da baite. Bai. Txokora, gaizkak. Azkenean pilotari izen da hainbeste partidu Mikelek aukauzenak jokatute. Oso ondo, eskerrez Mikel. Badak eskumaz zelan sartu igual, ese moteko mindekon leku horregazo bai. Igual horregatik ez dauko osatzen hainbeste. Ondo gaizka. Txokora ondo jaitsite, ondo llega daunatx. Riol. Bien tartera, ondo gaizka. Iri. Unatxek batu, gaizka. Oso ondo horregatu da hor gaizka. Esker sotaman sartzeko. Ondo batu Mikelek. Jokinek, ondo, eskerretik eskerrera. Gantxoa. Gaizka batu. Ondo, Unatxek berriratxera. Jokin sufritzen ikusten dugu orain. Gaizka sartuko da, bikotea laguntzera. Ormaikoa berriro, eskuan daka. Argi. Ondo jaitsi dau, eta lehenengo botean, bai. Ondo, no, baietz. Jokinek, ondo eskerrez. Ondo Mikel. Ondo Aranguren. Gaizka, bolea. Bolea, ez du guztiz gozatu. Hortxe dauka. Eskerragaz Jokin, eraman. Unatxek jaitsi. Bientartera, bainetara. Eta haze tanto gogorra. Beste behin. Beste bat. Ondo Mikel, orain luzatuz, eskumaragaz. Jokin. Larri. Bien artera. Ondo gaizka. Gantxoa, horregonda, efekto. Ondo Riol berriro. Eskerragaz. Ui, pelota hori oso txarra da. Bote pronto. Bote laster jaso nahi izan dau pelota hori eta ez dau eskuan pelota sartu. Eta bueno, beste tanto bat urdinentzako eta esan dugu moduan. Tanto bat urdin, tanto bat gorri. Holan emoten dau, 22 iritsi arte. Bai, ez da erresa, Unatxe saiatu egiten, baina Aranguren ja esan helduko. Sartu dar zagoen. Hortxe da gaizka, sakera. Sake ona, Unatxe hartuko dairez. Hortxe bila, ez, botera jarriko da. Txokoan, ez du ondo gauzatu. Eskura eman dio Mikele. Aranguren. Jokinek ondo. Ondo Mikel eskumaz. Aranguren. Unatx gantxora. Ez da ondo sartu. Gantxoa. Ondo Unatx. Airez. Sartu da hor, eraman. Hortxe Mikel aukera. Gozatu da. Gozatu. Ondo Jokin, eskerrez, hortxe deko Unatxek aurkera, ez? Ondo libratu dau eta baztertu. Baztertu. Gaizka. Boti boleaz. Bote bolea. Laura, bostera hor, ondo Aranguren. Boti boleaz errestasun handia dago gaizkak. Abiadura emoten dutzu pelotari. Bai. Postura danak dominatzen ditu gaizkak.
Eta Gora. Gora. 15-13. Pilota kendu nahi izan dauta. Gora joan jako. Eta urdinak beti hor, baina inoz ez dira aurretik jartzen, Ez da defentsan pelotarik galtzekoa gaizka, baina eskenean nekearen lanak eraginda baita. Ba, orroinetara bota dio Unatxek. Bai, ondo moztutako izan da bai. Tortxedas protagonistak. Atxeden zetean. Zer dau, urdinek eskatzen duten bigarren atxeden Bigarrena izango da. Bai. Gorriek bat dabe eskatute, eta urdine bigarrena. Lau atxeden dituzte hartzeko pilotariek, bikote bakoitzak. Eta bueno, partidoak ritmo berean jarraitzen bada beharko dituzte. Eta hauek botikera behar ez dute, beharrik ez. Hau nahiko nagusitxoa dira ja euren arteko ahalkuak jaso eta betetzeko. Bai. Hauek baki ondo zer egin behar duten, tantu bakoitzean eta egoera bakoitzean, gitxi erratzen dira honek. Eta hor Aranguren esku hori ikutzen, ez dakit hor arazoak egongo diren edo ez, Emoten dau ezetz, azkenengo tantuetan, apurbeta zida gozatzen berri eskumaz, lusatzen. Hortze, behin da berriro hori da esku hori ikututen eta hori, lehen esan duzu moduen bainat, guztiz txartu ekin ezarren, bueno, pelotaren bat sartuko jakon eta hortxe ibiliko da. Eta bueno, orain partidoko momentu importante banda, Hau. Bai. Bagoaz, eta bira urbiltzen, ondino bitantuko aldea. Gorriek hasi dire errez, gero harrapatu dituzte eta hortik aurrera berdinketak, tantu bateko aldea, bitantukoa asko jota. Eta hortxe Riol, sakera, Portugaleteko. Luze gaizka sartu. Ondo, joitxi. Kontreras era gaizka. Da Portugaleteko izarra pilota elkarteak, bi pilotari sartu ditu aurtengo finalean berriro. Hori da. Alde batetik Unatx, Riol, eta bestetik Jokin Barturen atzelari. Hori da. Baina Unatx Riol Portugaletekoa da. Bai. Eta Jokin Laukistarra. Uste dut Berangostarra dela. Berango? Bai. Laukisen jokatu izan zuen bere lehen urtietan pilotara. Baina zoritxarrez urte batzu dira ja Laukizko pilota elkartea desagertu zenetik. Bai, pena handia eta. Nahiko indau pelota hori da Matias. Arangurenek, eskomaz. Justu antzean igartu. Bai, oin eskerrez jarri da. Hori da, ez da bela guztiz ondo eta gaizka bolea. Ez da bondo eskuen sartu. Zeraka sartu da eta ez da basmatu. Ez da eramateko nahiko izan bole hori eta momentu txarreko utza izan da. Dira duela bi urteko txapeldunak arrakalapur bat sortzen eta bueno, ea urdinak eusteko kapaz dien edo... Eta orain gorriak egiten badute, tanto pare bat... Bai. Asko iraztita aukiko dute. Urdinek sakea askar espada behartzen ja partiduak kolore txogorria hartuko da apurka-apurke. Hortxe una sakera. Gurutzatua, gaizkaren airea saiestuz.
Ondo Jokin eskerrez. Hortxe Hortxe Mikel. Aranguren. Sin pilota gozatu ez da honek. Ez. Nahiko Bere Jokinek. eskumaz. Pena bi atzelariak eskuma duten egoeran eukitea. Gaizka. Ondo txokoan pausatua. Edertu Ongi heldu da da. Unatx. Jokinek huts. Eta gaizka buru makur ikusten dut. Mina nola egin jakin gabe. Unatxek berriro defentsa ona, erakusten dabil. Askar dabil, hankaz. Jokin bere egia da asko kargatu dutela. Nekatuta egongo dela. Azkenean gorriek pilotak adak gehiago banatu dituzte unen artean. Bai. Bai, egia da, Karregal hoi baino gutxiago igual ikusi izan dugula airez sartzen defentsa lanetan. Bai. Asko egin izaten dau, hori, irutik atzeraka etorri eta lautardi bost artean esker airez kentzea pelota atzelariari, baina gaur egia esan beste batzutan baino gutxiago ikusi dute jardun horretan. Bai, nire bai. Entzutenaren airez gehiago sartu bezala. Egia da bere bai, ondo pasatzen da dizela. Unatx eta Mikel. Bai. Hortxe Jokinek ondo eskerrez. Oin Mikelak aukera. Baina egia da Urdinak oso behartuta dabiltzala jolasten da, holan tanto alortza ez da erreza. Orain Unatxek txokoan ederto engainatu dau. Eta 18garrena gorrientzako. Eta gauzak asko zailtzen ari zaizkie. Arangurenen tanto erdia, pilotari hor Laura bajatu ondo dau. Eta hor oso ondo Unatxo bai. Gaizka lekutik atera eta zuzena joan da Zabalera eta Unatxek ondo engainatu dau aurrelaria. Ikusten dugu beste atxeen aldi bat. Bai, hirugarrena, Urdinek eskatzen dutena. Beste bat izango zuten faltan. Karregal kantxan daia. Ez da otxitu nahi. Da, gauzak asko aldatzen ez direnean itxura handia dauka duela bi urteko txapeldunek berriz jantziko dutela. Eta lehen esan dugu fizikoak, eta igual azkenean fizikoak ez da hainbeste garrantzi izan, da igual eskuak izan dira baldintzatu dutenak finala. Hortxa, Aranguren animak ematen bigoteari. Gaizka ere ikusten da, nekatzen doala tantuak aurrera joan ala. Asko ibili behar izan dalako, atzera eta aurrera, defentzan asko behartu dabe eta bera pilotari oso gogorra izan arren fizikoki, Azkenean bikotea lagundu nahi duzunean, fizikoa bera doa. Ondo jakin. Oso berandu gurutzatu da hor Karregal, bai. Hortxe, aukera Arangurenek, astintzeko, ez du osatu. Atzera Unatxek, baztertuta, ondo Jokin. Mikel egeitzi, oso ondo. Oso ondo, geisten ari da pelota azkenengotan dutan Mikel. Unatx, mina egiten ari da. Eraman gaizkak nahiko Gaizkak. egin da, txokora, beste bat. Gaizkak ondo ez da zabaldu, Unatxek, goleaz eta Ezin, tanto. gaizkak. Ondo mugitu da pelota Unatxek oraingoan. Eta hor Albo sartu da, ez da erreza Albos airez. Erdi bolea, erdian hartu du, ondo gurutxotu hau. Eta Gaizkak, zezi. Emeretzi garrena horriek. Emeretzi eta mairu. Eta ze askar aldatu diren gauza peinat.
ordu beteko partidure penagaz 12-12koakin joan dire, Bai, eta 10 minutuko kontuan gaitxu gauza nola aldatu diren. Bai. Gorrien erreskatorri da. Markagailuan berdinduta joatetik, 6 aldeko tartea izatera pasatu dira gorriak. Hortxe Unatx, sakean. Hormagaz, gaizkari sakeak entzeko, ondo. Baztertu indiako, Aranguren ondo. Atara dau, gaizkak iriki. Zabaldu. Ondo, Unatx, Boleaz. Boleaz. Ez da guztiz behartu, Aranguren. Hortxe Jokin Jokin Eskumaz. Eskumagaz. Altu dira, arruan. Sartuko dairez, txokora. Txokora, Unatx, erraz iretsi da. Jokineri, jauzi, Unatx, ondo. Ondo, esker sota manos. Jokin behartuz, beste behin. Aranguren eskerrez. Nahikoa egiten ari da Barturen. Bai. Dituen eskuko arazoekin, nahikoa egiten ari da. Baina, penaz, duela 2 urte berdina gertatu jakon, aurton bebai. Bai. Aranguren ere bai, eskerrez, Bai. Antxerdian. Ondo Unatx, Earto, Aires, hor txaukera, Mikelek. Ez du guzti gozatu, baina ondo jarri du pilota sortzen Ondo Jokinek. Pilota saia zan eramateko. Eta Unatxek atzera. Badaki non kargatu. Eta Mikel ere. Bai, kantxardian ja, eskerrez. Ireki, ondo Unatx, Unatxek laguntzen. alizan da moduan, gantxoa, Gantxoa, heldu da Unatx, dejada, karregal. Berando abiatu da, baina nahiko izan da eramateko. Arangurenek. Jokinek dejada. Eta tanto. Pixka bat traketz ikusi otor Aranguren, ez dakite izerdi markaren batekin lapraste egingo zauen edo zer, baina berandu xamarra abiatu da, pilota hori altxatzera. Bai, bai. Eta bueno, espaldiko partez, urdinen tantoa, eta bueno, ea pilota aldatuta sozer egiteko kapazak diren. Pilota motela igual aukeratuko dute. Ez dakit saiatuko diren aldatzen, pilota bizizio bat atera eta tanto askar bukatzen saiatzen, edo bueno, bere horretan jarraituz. Bai, azkenean orain ikusi dugu Aranguren bere asko jarri dela eskerrez. Bai. Eta igual eskuma hori ya ez dago orain izan dugu dudatan, igual pixka txarto, baina igual ez dago pixka eta ja desente. Txartu deko. Gaizka, sakera. Ondo, Aranguren. Ez da asmatu larregi gantxoz. Ondo, Unatx. Da bueno, ez da ematen pelota bizirik atara da benik, Nahiko astuna ematen dau. Gantxoa. Laburrean rematatzeko intentzinoaz. Ondo, biak, aurrelariak. Ireki Arangurenek, gaizkak. Ondo, Gipuzkoarra. Eraman, hortxe Unatxek aukeran. Hortxe dago Jokin. Ondo eskerrez. Arangurenek, bikain. Gaizka txokora. Heldu da Unatx, gaizka. Nahiko eramatarekin. Aranguren, zabalean, dejada. Eta ze hutsa Arangurenek. Kanpora. Ze hutsa Arangurenek. Errezegi ikusi du. Bai, intentzio gutxikin bota dau. Pentsata gaizka igual ezela ez abiatuko. Eta huts galanta egin dago Arangurenek. Pilotaka da traketxa. Pilota ona zuen hor zabalean pixka luze. Luze, bai. Baina, ez du erabakion hartu. Errenteriako atzelariak. Bueno, partidoan egin izan dituen utz gutxienetakoa izango da. Bai. Hortxe gaizka sakera. Luze, sakea. Ondo Arangurenek. Kanpoan, kanpoan izango da. Bi huts, jarraian egin ditu Arangurenek eta hortxe daude urdinak
partiduari eusteko nahian. Bai, 19 eta 13 joan dira. Bai, eta utz bakoitza ametik aurrera oso garesti ordaintzen da. Bai. Pentsal zan partida amaitxuta gongo zala, baina... Bai, maten zauen ja kolore bakarra zeukola partiduak, baina... Esan duen bezala, muti jau gorra dire. Badaki zer da final bat galtzen joan da buelta motea. Ikusiko du gai diren. Aranguren eskumaz. Gaizkak, deja txokoan, heldu haunatz, bolea, ondo unatxe bai, Txokoa pasatu da, helduko daunatz, bipaleta Aranguren hor dau, Mikel. luze, Eta Gaizkak ez dakit zaintiraturen bat edo izango duen. Ez dakit mugitzeko arazoa dituen, hori erratu egin da. bai. Etza sartzeko pelota. Edo botera utxien sartu beharrekoa. Bai. Aurrera joan da. Bai, ez dakit kalambre muskularrak edo izango dituen, baina bai, ikusten pixkat errenka bezala ikusten dut azkeneko tantutan, bai. Zeke lana. Ez dakit bikietan edo iskiotibialetan edo karga handirik izango duen edo, baina bai, ikusten dut. Eta okerra momentu txarrean, Ikusi dozu hor arrankatzerakoan Bai. egin duen gesto txori. Bai, arrankatzerakoan ematen dago. Hor ikusiko da. Hortxe ikusten jako apur bat errenka bai. Azkenen lan asko indau eta, esan daike bikiak. Unatxek sakea luze. Barruan, luzegi. Luze markatu dau, paliak. Niri hemendik ona iruditu dazte, baina palia oso zuzen. Luze izan da argite garbi. Nortxonatx, darriro sakera, bigarren sakea. Bigarren aukera. Gaizka boleaz, Txarangurenek aukerakoa. Eta eskerrez ondo gozatuta. Bastertu ingo da, Jokinek, edartu eraman. Gaizka esker gantxoz, hor Txaranguren. Nahiko ondik gozatu du. Jokineko eraman. Beste Mikelek. Ondo jaitsitakoa. Eta Gaizka defentsa mikain. Oso ondo bajatzen dago Arangurenek pelota, Bai, bere doi, bere izgarrienetako bat izango da, bai. Zabaldu, Gaiza boleaz. Aranguren Riol, sartuko da, bai. Gantxoa, unatxe. Gora bastertu ingo da, ondo atera. Txedoka bilatzeko aukera, Zabale hartu Jokinek. Unatxek Zabalera, nahi gabe. Gaizkak, ondo batu dau. Ondo. Eta edertu Aranguren eskerrez. Esker gantxoz, ongi Zabaldu. Ondo unatxe, Oso ondo defentsa, batu dau. neta, pelota txarrea. Gaizka lerrein da. Bai, errenka daba, Nik uste da errenka, bai. Ondo Jokin. Ondo Jokin. Hala, edo nola eusten urdinak, Eskerra ja. Bai, Gaizka errenka doa, Zuk esan oso moduen. Bai, bitxo. Zelako gantxoa! Zelako gantxoa! Gaizka, karregalden egindakoa. Ederto markatu dau. Zan dugu, errenka etorrela. Gehien behar zuten momentuan sartu du, esker gantxo hori. Atxiraka joan da, kantxa erditik. Goitik bera eta... Eskinak ederki markatu. Hor bai, Galdakako arkitektuak, atera ditu bere eskuaira eta kartaboia. Gainera atxiraka joan da, ez da ataka, atxiraka. Ez da jokaldi bat perreza hori. Eta unatxa getu da, baina imposible.
Horra heltzea. Zuen, espero ez da. Gaizka, sakera. Ondo Aranguren. Gaizkak dejada. Ondo Unatx heldu da. Ze harin dagoen Unatx. Dejada oso gutxi sartu dizkio, Gantxo astu gozatu. Unatxek bildu, bien tartera. Ondo Gaizka. Edarta Aranguren eskumarekin. Jokin eskerrez, nahikoa. Nahikoa iten ari da Jokin. Bai. Meritu handiko partidua. Bai. Hain goizetik eskuko arazoak eukita hola eustea partidu bati final batean gehiago, bueno. Ondo Unatxe bien tartera. Jaso. Berrio batu. Mirestekoa da, gaur Jokinen lana. Bai. Partidu amarna edo zioazenean hasia sufritzen. Ondo Unatx. Jaso Gaizkak, Mikel. Luze. Jokinek Jaso. Unatxik Antxoa. Gaizkak, ondo. Txokoan gauzatuko dago eta Ai, Aranguren ekutxandia. Utxandia hor dejada da. Zula onda. Ikusi indu, baina... Da Mikelek oituta ez gaitzuen utz batzuk egin izan ditu gaur. Bai, artista da, igual pilota bajatzen eta ez dejada botatzen, baina, bueno, hor ikusi zuloa, kristona gonda zuloa. Eta ez zan gaizki botata, bertan zan jokaldia, baina... Igual, berak... Momentu txarreko utza egin du baita. Konfiantza gehiago dekonez pilota bajatzen, igual, bajatuko bazeu, hobeto igual, ez da? Ez dakit... hankako apoio horrek faiago inbadotzon edo, baina nahiko gaizki botatakoa izan da. Eta bueno, orain bigarren atxedena, gorriek. Kontuz, oi, amazortzi. Bai, eta orain dik... Partida da hemen, Hemen ez dago eser erabakite. Eta... laurek gure da txapela eroan. Naiz eta... lehartuta egon danak. Bai, txapel baten zaporeak neke guztiak aldentzen dauz. Bai, eta lesioak arindu bai. Eta emoten da, Unatx da osoen dagoena, ez da? Bai. Ikusten dugun dino harin, hankaz, dejadatara ondo hiltzean. Bai, lan ona egiten ari da defentsan, Riol. Bai. Karregal ikusi dugu Erdi Errenka, Jokin Eskurregaz, Mikel Bebai. Eta hortxe daz protagonistak, kantxara berriro. Eta sakera Karregal. Gaizka izerditan Blai. Normala gauzatzen da bilen partidan ostean. Solangile, betiko lez. Sake luzea. Guren, ondo erantzu Mikelek, aukerakoa. Gantxoa, bikaina! Zelako gantxoa. Gantxoa sartu dauen. Goitik berakoa, abiadura hondian, eta ezin joven markatuta. Ederra gantxoa. Gantxo oso ona, Gaizkarena. Eta 39 jarri da marka Jon Gaizkak. Tantu batera. Jarri dira urdinak. Gaizka sakera berriro. Sakea, Ormara, ondo Mikel. Gaizkak txokoan, Unatx helduko da, ondo atera Riolek. Eskuma Aranguren, Gozakaitz. Karregalek eskumara, ondo Mikel orain. Hortxe Mikelek aukerakoa. Jokin jaso. Eta urdinak oraka datoz, bainat. Orain konfiantzaz Blai. 2 hirutanto jarraian lortuta. Ondo Unatxe. Eta gorrie Gaizkar erreakzionatu beharko dabe. Riol. Ondo Oñetara, ondo Gaizka.
partiduak ies egin ez deitzen. Ondo lusatu, Jokin Barturen Eskumaz. Eskumaz, eramateko nahikoa. Hortxe sartuko da Irez, txokora. Hortxea, Riol, eta ondo. Unatxek ere defentsan lan handia gaur, Bai. Txapela Ondo. guztien merezi dabe osteko Baskaria bezala. Bai. Guztiz. Antxa luze, ondo Karregal. Jokin Eskumaz. Uf, Este tantu gogor bat, Jokin, gora! ai, Gora, gora Jokinen pilotaka da. 21 Eramatera joan da, baina aspaldian ez zuen pelotari galdu, Bai. baina Zino partean sorte ez txarrez dau... goiko txapa jo dau pelotarrek. Onda pelota galduarik, azkeno partean. Eta Unatx Riolen azken sakea. Portugaleteko Astia, bere azkenengo sakera. Hortxe Unatx. Sake Gaizka. pozoitzua, gaizkak eraman. Unatxek, efektuakin. Eta gaizka ezin korrika egin da bila, Bai. Partidu latza. Aranguren, eskerraz. Orain dela 2 urtekoa, baino askozaz gogorra ba. Bai. Eta ez zan makali izan, ez da. Golea, Aranguren, Mikel horra, Eskerrez. ondo, Gaizka sartuko da, gaizka, antxoa luze, Unatx, errez, gaizkaren airea kenduz. Jokinek, eraman, ondo, Gaizka boleaz. gaizka bolea, Mikel Ondo, Erto, Mikel. eskerragaz. Baina, jaizten duen, ez du jaitsi, Etxi, ez du nahi Ondo arriskatzerik batu. ja, Mikelek. Jokinek nahikoa lan eramaterekin bakarrik, Unatxek atzera, gaizka Unatxek. sartuko da, txokora. helduko da Igarri Unatx. dotzo. Ondo atzera, ia Jokin, iritsi, Unatxe gaizka sartuko da berriro golea. Aranguren, gaizka airera. Eskerrez Mikel, pasatzen utzi, Jokinek ireki. Ondo Aranguren, batu gaizka Nahiko airera. egin dago gaizkak. Unatx, hori bizi dator Jokinek, Nahiko eramata gainean. Jokinek. Riol, berri atzera. Barturenek, Ja, ezin dago ez da eskerragaz. gaizka airera. Urdina sufritzen, Txe, jaitsiko dau pelota. jaitsi. Karregalek ez da batara. Riol, Hortxe. Karregalek, erraz itxi dau. Unatx, bien tartera. Nahiko gaizka. Ondo gaizka. Mikel. Lusa, tu egin dau pilota. Ondo Jokinek eroan. Eskerrera, ondo Mikel, gaizka sartu da. Osta bere, eta Laurak lerre egin da, Laurak daude lerre egin da. Jokin, Leku Aranguren, txarrera. ondo. Mikel. Ondo iritsi da hor. Hortxe, Unatxek, aukerakoa. Atzeratu, ezin pasa gaizka. Aranguren, irutik, eskerka dauna. Ez dakit partiduko azken tanto izango den edo ez, baina bukatzeko modu politia izango zen, Bai. halako tanto gogor batekin. Unatxe, Eta Jokinek ezin ezin azkenik. eskuma hori. Eta txapela berriro ere Portugaletera eta Errenteriara. Unatxe Duela 2 Riol, urteko txapeldunek berriz irabazi dute aurton finala. Final estu eta gogor honetan, ematen zuen txapela bideratuta zutela partidu erditik aurrera, baina gauzak zaildu egin zaizkie azkenengo tartetxo horretan. Eta bueno, azkenean sufrituta, gutxiago edo gehiago esmatuta, baina txapela berriz janztea lortu dute.
Bai, eta zorionak laurei, partidu oso gorra eta oso nahi izan da, beraz zorionak aie. Unai, sartu behar da, erdien eta besteak holan. Besteak holan. Vete a ponerlos y yo les hago la entrevista. Bueno, bukatutzat ematen ditugu 2025ko Mungiako txapelketako 70. edizioko final hauek. Eskerrak emanez gurean beste behin etorri zaren guztioi, txapelketan parte hartu duten pilotari, klub eta laguntzaile guztieri, eta bueno, hurrengo urtean itxaroten zaituztegu beste behin, gurean pilotaz gozatzera. Gora Euskal Pilota. Gora. Bueno, mutilak, zorionak, beste behin, duela 2 urte irabazi zenduen txapela etxera eramango duzue. Partidu gogor, estu honetan, konta iguzue nola bizi izan duzuen barrutik. Bueno, oso gorra izan da, hasieratik tantoak oso luzeak izan dira, eta hor erdi aldean edo ikusi dugu partida gogortu dela pilo bat, eta hor eusten zuenak irabaziko zuela. Gaur pelotak igual brillo gutxi zeukaten, eta duela 2 urtekoekin konparatuz, brillo gutxiagorekin, eta gero ni ere eta gaizka ez gara duela 2 urteko mailan aritu, egon gara hor eutxi, eta azkenean gehien eutxi duenak irabazi du. Bai, ikusi dugu tantoak asko gortzen zirela, materiala etzala oso bizia, eta bueno, ondo ikusi zaitzugun arren Mikel, partidu erditik aurrera, eskuko arazoren bat ere somatu izan dugu, eskerrez hasi zara sartzen kantxardian, eta ja jokoaren ekimena dominatzea ezenuen hain erreza. Bai, hasiera, ondo sartzen nu pelota eskun, eta gozatzen nula, eta horrekin ez, pixkat igual luzatzen genuen frontoia, baina esan dezun bezala, ja erditik aurrea sufritzea, eta lana, eta bultza, eta pelotak gehatu dira, eta sufritzea tokatu da, eskuakin altzan bezala, eta konturatu geha jokin ebai igual justo zegoela, eta horrek ebai pixka laguntzen du, ez, animoa mantentzen. Bueno, orain, txapelaz gozatzea tokatzen zaitzue, eta ondo ospatzea, eta gu posik beste behin zuek hemen gurekin jokatzen eukitzeaz, eta hurrengo urtean berriz itxaroten zaituztegu. Hori da, eskerrik asko hori, txapelketa antolatzen duzuen guztioi, zuri, Beñati, eta beste guztioi, eta orain ospatzera. Hori da, eskerrik asko. Zuei mutilak, gozatu!